Markina Xemingo kiroldegian gaude, unibertsitate kiroldegian, eta gaur jaialaiko zestapuntako 3 partida izango ditugu hemen ikusgai, eta ikusten duzuenez lehenengo partidan, emakumezkoen partidak izango ditugu. Arratsaldeon lehenik eta behin Felix jaunari, nerekin hemen egongo dela partidua retransmititzen, arratsaldeon, bai. Bueno, lehenik eta behin emakumezkoen partida arratsalde politoni ongi etorri emateko, ez? Bai, bueno. Ez dago esarri ikusten hori zestapuntan neska, baina, bueno, hasi dira poliki gaztiak, eta, bueno, ikusten duen partido on bat, ez da? Hone ja aurrerako kinaldizien izaro jokatzen onda, baina, bueno, hone topadu beste gazteizko gazte bat, jokatuko dauna, eta gitxi gora bera usten dute edade bardina daukela laurek, eta ia zela moldatzen dien. Bai, lehenik eta behin jokalariak aurkeztuko ditugu, gorriz jantzita ikusiko ditugunak, lehenik eta behin aurrelaria, Jane Arreitunlandia aurrelaria, eta atzelaria Naia Kalbo, 2004ko bi gaztetxoak, eta urdinak aldiz, aurrelaria Maite Ortiz de Mendibil Gasteiztarra 2005koa, eta atzelarian moduan Eneritz Lizardi hau ere 2004koa. Bai, bueno, gaztiak, eta, bueno, ja ez di deporazko hasi die jokatzen, baina, bueno, ikusten daia itxura pizkate mototzela zestapunta, eta, bueno, beste gazte batzuk eta hasi zela neskak jokatzen, da, hemen inguruen hasi dira, markin inguruen hasi dira neskapila bat kirol hau jokatzen, da, ia zelako ze maila ematen dauen, ia zela ze hitzen dauen. Gogoratu, 12-13 urteko neskak ditugula jokoan, markagailua banakoa dugu une honetan, eta oraintxe bertan Jane izan da erantzuten, 8 puntutik Eneritzek erantzun, aurrekaldetikan sartu da Naia, aurreko jokoan dugu orain, tantoa atzera eraman Naia Kalbok, 10etik huts. Bai, utzin du. Bueno, ikusten dena, bueno, saso horretan normala da, ezta. Niko pelote hori daue, 11 urtekin ze esperantza ikustezu honako gaztiek ondala denpora gitxia zazitxeko zestapunta, ikusten dena, bueno, ondiok etorkizune baukela, ezta. Ikusten dena, ondiok baukela zeikizi, baina ondiok gazti dira, eta baina tantuak niko luze izen da, eta ikusten da, bueno, beha berotzen hasiko dira, eta 15 tantora da, eta ia zelan modatzen dien. 2-1 gorriak aurretik, eta esandakoa, 12-13 urtekin oraindik ikasteko asko dute, batez ere bai frontoietan giro honekin jokatzen ikasi behar dute, eta apurka haiek ikasitakoa joango dira martxan. Jolin. Errebotera bota du sekulako tantoa. Bai. Zu, indertzu jo dau, Nahan petzeko fronto honetan horretan neskagazte batek botalik eratzeko orman arte eta bitxu, zelako erratze, bota dauden, Bueno, askotan izaten da postura, bai, postura ona eukitxia zera, asko erretzo botatezu pelota, eta ikuste, izketan inezkeo izepagatzen da, baina, bueno, nik usten du, honek neska honetan, urtetik urta mejoretan jungo dira, eta nik usten du, datorren urtetik aurrea eta beste urteetan, espektakulu ikusik haule, neskien artean. Entrenamentu gehiokin eta gehiago ikuskizun handiago emango dute, eta ikusentzulei esan, ikusten ez badute, 14 zenbakiko frontoia dela Markina Xemingo Unibertsitatea. Bai, 54 metro. Bai, 54 metro, eta luze itzen da. Da batez beha menatzetik botatzen dizuen pelotia, berri du atzera botatzea, asko luzea, aurrelari ze errotzo egitzen dabe, baina fronto niko dimensio handiko da. Orain zakez tantoa, Maite Ortiz de Mendibil Gasteiztarrak, Irunako markagailua, Maiteren sakea, erantzun Naia Kalbok, esker orman apoiatuz, eta ongi orain Eneritz Lizardi erantzuten, Janek laugarren zenbakitik erantzun, atzera, 9garrena, eta orain ezin erantzun Eneritzek. Bai, usten da gorri dune, niko indarra motetzela pelotia, niko abiadura gogorra motetzela, eta anaurretik velozia emonezkeo, atzia beti, ez da izten erratza sartzia.
Gero aparte beti baizu final bat onako txapel zer baten jokatzea beti nervioso beti oten da barruen da ikusten da bizkapa atzelarixe urdine bizka nerviosa dagoela, baina bueno, ikusiko dugu aurrera. 5 eta 3 gorriak aurretik, baina hori, azkenian frontoietako giro honetan jokatzen ere ikasi behar da. Eta 13-14 urte dituzten hauek joango dira apur bat giro murgiltzen. Bai, bueno, dane moduan, ezta? Naue horretan ekin bari nauen, 15 urte hasi nintzen, baina ja Ameriketan junde hainbeste publiko ikusitxea eta zera, norbera asko nervioso patzatzen da, eta honena izaten da, normalien, bakizu publiko horretan dela, baina azken izaten da ez begitzia publikora, sino que zentrati zaure partido kinila jokatzen zuen, eta hori da importantia, ezta? Urtekin ja itxeza pizka, baina normalien kantxa barruen otezarieni, beti oteza, zentrauta partiduaz. Bi tanto jarraian orain urdinek, eta orain urduritasuna gorrian taldekoai pasazaile, urdinak sendo une polita danamatela dirudi. Ordoa berriz ere urdina aurreraria Maite Ortiz de Mendibil Gasteiztarra sakearekin, eta askotan errezenak Utzitzen, bai, hori da. Bueno, pasetzen askotan, zuk oitxutezaz jente berdinekin jokatzen o entrenamentua eitzen, da gero bate ezberdinak etortzen danien, ezak koloketan, ez duzu jakitzen zelan botatzen dauen, da orduan bizkat oteza jokoskanpo, baina, bueno, partiduan bukatu orduko, konturetuko da, nun ze lekuten ipini, zera. Ongi sartu da hor Jane Arreitun handia, airez, sakea erantzunaz, eta tantoa gina 7 eta 6 gorriak aurretik, Janeren sakea, luze. Bai, indertzu, horren eska horrek inderra baduka, nerviokin joan jagoten da pelotia, así que, bueno. Orain arte ikusitako 13 tantoetan, 7 eta 6 gorriak aurretik, niri sendoen iruditu zaidana Jane Arreitun handia. Sendo dirudi, pilotari fuerte manaz, eta ziurtasunez. Bai, momentuz, bera da bilonduen jokatzen, da, bueno, ondio tantuak aurrera jarraitzuko dago, eta bestia zuzentzen nire bizkat, pelotan. Eneritz Lizardiren erantzuna, eta hor Naia Kalbo airez joan, eta kale zazpinako berdinketa. Bai, bueno, Naiak eskuen eukidau, nik uste dute konfiantza larrei hartu dagoela pelota hori sartzeko, eta askota pasatzen da, zu konfiantza kinjute maza larrei pelota erretza, azkeni utzi zinduzule. Baina, Naia Kalbo dauken, bueno, danak, dauken edaderako asko jokatzen dago, 11 urtekin horreta jokatzea, diko importantia da, ikusiko aurrera, ikusten aurrera zelan jarraitzen dauen, da entrenamentua zeusaten ez modun entrenamentu sarri itxema dago eta duen artean jokatu, mejorauko dira, ezta? 8 eta 7 gorriak aurretik, partiaren erdira iritsi gara, eta oraingoz ikusitakoan arabera neskek jokatu nahi dute, utxune gutxi, eta pelota berehala abian jarriz. Bai, bueno, gure asmoa hori da, ezta? Azkenean igualda da pizkat, ezta? Neskak eta jokatu dizela, eta jarraitzu dizela, ezta? Zesta junte, ez dizela izen bakarrik mutilena, da bakarrik neskape jokatu dizela, eta hori da gure asmoa, eta, bueno, ikusten da herri askotan neskapillo bat hasi dira, eta aurrero ikusiko txapelketak neskak edade honen edadean, aurrero ikusitza, nik usten dut oso garrantzitsua da, danentzako neskape horro dizela, sistema proiektu honetan jokatzen. Bai, gizonezkoak eta emakumezkoek azkenean berdintasun hori lortu nahi da kirol guztietan, eta zesta punta ez da horretatik kanpo geratu behar. Ez, exactamente, hori da, nik usten dut neskape berdintasuna bidagoela, eta, bueno, nik usten dut ikustaile neskape toriko diagia, da danontzako beto, azkenien kirola, nik usten dut kirola izen bidagoela danena, neskak eta mutil da jokatzen dagoen antzako, Erantzuna Eneritz Lizardik, 5. zenbakitik, kale Jane Arreitun handiak,
11:08 Gorriak aurretik, eta jada Maite Ortiz de Mendibil Gasteiztarra sakerako prest. Sakea 8. zenbakitik, Nahiak erantzun. Berriz ere 8. zenbakitik, Kale Eneritz Lizardik, eta badirudi Eneritz ja urduritzen hasia dela, ez? Bai, Nahiak Kalbope utz batzu behitzu, baina ikusten dena postura oso soltia daguzela, eskubixekin oso onak daguzela. Eta orduan joten dagoenean, ez dut zaiertzen, kontrario ez dut zaiertzen, nola botako dagoen, da bizkat jokoskampo goten da urdina, da, karo, honako fonto handi baten ez da izaten erretza, ez da, oitzut ez da, nik uste motiku bizkat laburra da hau baino, eta ahokatzen beti peloti gainen, urra gutxen dago, eta honako haueko handixego honetan, kantxa asko kubridu bida, da orduan beti ez da izaten hain erretza jokatzen. 14 Nahiak Kalbo eta Jane Arreitun handi aurretik, eta azkeneko sakea egiteko prest da Mutrikuarra, zaleen txalo zaparradarekin. Azkenean ere hurbildu da jende desente gaurko partida hau lehen partida ikustera. Horren Erit Lizardinen erantzuna dejadan, eta tanto bikaina Jane jokos kanpo harrapatuz. Bai, bizkatea niko atzin hona, aurrelari gorrizi eta azkenien beste ni usten dugu peloti pentsa dugu gora botako dagoela eta azkenien justo txapean ganien botada pelota hori eta jaikirik ez dagoen da, ez da llegau. Maiteren sakea 14 Gorriak aurretik. Erantzun Nahiak Kalbok, atzera. Eta amaitu da norgehiagoka. Leheneko partida honetan Gorriak, Nahiak Kalbo eta Jane Arreitun handiak 15, urdinak Maite Ortiz de Mendibil eta Eneritz Lizardik 9. Bai, ikusi da Gorrixe nauzi zen die, urdine bizkate jokoskanpo bilide bizkat, aurrelari zera, diferentia Gasteizko etorri da, eta hone ikusiko dugu ia ze pasatzen den. Eta jada gaurko irabazleak hor ditugu, elkarrizketatzeko prestea Juan Luk noiz esaten digun pasoa eskatzen digu, eta Juan Luk zurea da hitza. Beste titulo bat, Nahia, zu ere Ezkurdiko Durangoko Ezkurdin ebasi zenuen, 2 partida eta 2 garaipen. Nola ikusi dituzu partida? Ondo hasieran nahiko konpetidu egon da, baina gero aldia eta Zu Jane, postu saldatu da, Neritzekin baten bat tatxean jokatu duzu, baina gaur aurran aritu zara eta nahiko gustora, ez da? Bai, gustora nahi ni bintzat. Eta sakea ikaragarrizko mina egin, asko entxainatu duzu, ala nola ikusi duzu zure burua? Sakiak ondo eta posik nahi nik endeten partidoakin. Markinako frontoian ezagutzen zenituzten, inoiz jokatu duzu hemen? Bai, nik jolastu izan da hemen. Eta zu, Nahia, hemendik hurbil bizi zara, hemen? Nahiko askotan jokatu dut hemen, eta gaur ondo. Eko berezia da zirkuitu hori, hainbat lekutan jokatzen, Andoainen, hemen nola ikusi duzu hori azken partida horiek, zirkuitu hori, zizterako proiektua? Ondo. Batzutan zela otxutzea leku baten da, ero bestian pixkarra erotxe zazu, baina ondo. Eta ja beste lekutara joateko eta jokatzeko gogoekin? Bai. Eskerrik asko, zorionak eta ospatu titulua. Hauek izan dira hemen Markinako pilotalekutik txapeldunen hitzak. Guain mutinen txanda izango dau. Ikusi duguna arabera, beste bizitasun bat izango du jokoak Orangan. Bai, ia mutilea bete gauza da, handixago dire, eta gero errestasun handixago duken neska baino, jokatzeko zestaz, movimentuk eta horre, baina neskak euren baiame, edertu itzen daue, eta zenbat geisha neska ibili, euren artien, hobeto jokatuko daue. Hone ikusiko dugu beste gazte batzu, baina nausixau edie neska baino, eta junior mailan, hemen kinela aurrelako hostidalien jokatu behar nire kinela, Kristo maila moben, da partido bat ikusta ben.
Gazte mailako finala izango dugu orain jarrainan, Gorriz jantzita aurrelarian Ekaitz Mendizabal Goixerri eta atzelari moduan Teo Laborde eta urdinen aldetik aldiz Jon Bidondo, aurrelari gisa eta atzelari gisa Mikel Manzizidor. Lau jokalari, denok bat taldeko mutrikuarra izango dira Ekaitz Mendizabal Goixerri, Gorri taldeko eta urdin taldeko Mikel Manzizidor eta aldiz Teo Laborde eta Jon Bidondo luzean Donibane Loizunekoak. Bi talde desberdinetako, bi talde desberdinetan. Bai, hori da. Bueno, horreta sorteu zen, azkenin guk sorteo bat egin duan, numerokin zeinekin jogatu, eta horrela urte ban, da, bueno, maila ona moben laurek, eta nik usten du partidu bat ikusiko dule. Goixarri aurrian oso, bueno, txakurra ondo txatozan da, baina, bueno, aurrian niko ondo moldatzen da, eta rematiak eta kostauak ondo biltzen da, eta beste aldetik atzelari zen ikusten dugu motrikuarrak, etorkizun oso ona daukela, kriston errebesa dauka eta pelota oso ondo sartzen du, Manzizidorrek eta nik uste dut badaukala etorkizuna eta gaur ikusiko dugu, final batean zera moldatzen den jokatzen. Mikel Manzizidorren sakea, lehena luze, partida hau 25 izango da, hor erantzunez urdin atzelarian Mikel Manzizidor, Gorriz Teo Labordek erantzuna, 10. zenbakitik aurrelaria Jon Bidondo, errebotera ez du utzi, eta hortxe Mikel Manzizidorren erantzuna, Teo Labordek atzera berriz ere, Mikel Manzizidorrek ez du errebotean jokatu nahi, hor orain bai dago errebotean, erantzun Goixerrik, atzetikan Mikel Manzizidorrek, atzera, Teo Labordek 12 zenbakitik atzera. Eta hortzen leheneko tantoa, partidakoa, Mikel Manzizidor atzelariaren utxa. Bai, niko tanto luze jokatu leheneko tantoa izateko, berotzeko gona dau. Eta utza izan da bai, Manzizidorrek normalien horre pelota ondo sartzetzu, beste batzuk hain txartu datozen dapu bai, bina lehenengoa utzein dau, partidu hondi basieri da, eta berotzen da nire, nik usten dugu gero eta maila hobi emongo daula dana peina. Hor erantzuna Mendizabalek, Teo Labordek erantzun, aurreko jokoan sartu da Jon Bidondo, pelota atzeratuz, Teo Labordek utzi eta errebotetikan erantzun, 11 zenbakitik erantzuna Mikel Manzizidorrek, hor Teo Labordek erantzun aurreko tantoan, eta dejada oso polita. Portada, bai, ondo moztu dau, aurrera junda, peloti jumi dauna, aurrera izien junda aurra, konfiantza, peloti sartu dut, moztu dau eskerro horma eta oso ondo, Orain Jon Bidondo sakerako prest, banako markagailua dugu, hortxe Jon Bidondoren sakea, Teo Laborde gaurretik, eta dejada polita hau ere. Bai, Goixerri usatzut, ez da, guk esate txagurre personea izaten dela, bizkate horri jokatzen guztetakona eta dejada eta hormabiko eta hori, eta jokatzen da, esperientzia baluke lantxe, ez da, bilurtzen, bat txarto bota, biharna botako dugu, eta beti horre horrien peligrosua da, ez da, eta bestiek esakik entzen espotza, tanto asko ingotxu Goixerrik, aurrien. Sakia gaina beiti junda eta aurrelariak sartzeko erraztasuna izan du. 11 zenbakitik erantzun errebotean Jon Bidondo erantzun, hortxe aurreko jokoan Teo Laborde 6. zenbakitik erantzun errebotean, ongi erantzun, hau tanto bikaina, atzera bota, errebotean, zuzenean gora.
tanto ona izan da, nik uste da pelota gatxa sartu dagoela eta rebotiak eta hori, eta azkenia, bueno, Goixerri presto onda pelota hori, sartu dut, atzeko zula gota dut, tanto egin dugu, ez da. Baina nik uste dut, tanto oso ona jogatu dagoela, Laurik, Hone nik uste dut, hasieratik ja berotut etorri die, ze normalien hasierako tantu, beti motzago izaten di, otzin atrapetetzuelako, tanto normalmente tontamente galtzen dit, baina honek nik uste dut, ondo berotut etorri die, hasieratik ja demosteta zema dien jokatzen. Irutaba gorriak aurretik, lau tanto. Eta luze egin du leheneko sakea. Goixerri sakea motz, baina ongi erantzun urdin atzelariak, errebotetikan, ongi erantzun aurregelari gorriak, aurreko jokoan zuzenean errebotera, eta erantzun aurrekaldeko urdina ez da sartu eta atzetik erantzun, 12 zenbakitik, erantzun atzera, errebotera, eta 9tikan erantzun, eta epaileak zezaten duen, txapa. Txapa izan da, bai, txapa izan da, klaro izan da, zaparra da eta dut. Bueno, uste dut, mantzizia pelota horre, ez di arratza sartzeko, eskorromati dator, baina horre zilik itxi rebotera, horre pelotoko ebera sartu bitxute atzera bota. Ze bestia bitxingo zu 10 kuadrutik errebotietan, izimiza fenomeno bat beste aurrera dizik entzeko, eta hoxe pasatzen da, azkenin veloze, okentza jute zanin beti veloze mota jute zanin pelotiei, gero goiko toldure, o beko toldure, o dona utetzen dago. Goixerriren sakea, erantzun, Mikel Mantzizidorrek, Teo Labordek erantzun berriz atzera, Mantzizidorrek 12tik airez, atzera, Teo Labordek ere airez, ongi sartu da Jon Bidondo, erantzun eta bera. Hori pasako gerririk ez dagoela bota, sartu, indago eskudutzik eta ondo sartu da peloti, baina eskudutzik, hori pizkate gerrizaz lagundu bide pelotiei. Oso txarto bota da beko zulora, tanto egin eukide baina. Ezker pareta azkarregi bilatu, gorputza gaizki jarri eta normalien kostau eta beti pizka gorputza lagundu bideako eta horreztu ez lagundu gorputza, horrek eskukin bakarrik bota daude hormabik, horrek kostau eta hori sarri pasten da. Erantzun Teo Labordek, 4 eta 2 gorriak aurretik, sartu Jon Bidondo, airez Teo Labordek, eta Jon Bidondo sartu nahi izan du aurreko jokoan eta kale. Bai, eskarromatik bizka velozia zuten eskarromatik eta kale, bai. Horrek eskarromatik bizka velozia zuten dagoen peloti ez da izten askotan erretz, hain bizkor urteten dago eta ez duzu kalkuletan eskarrona joten dagoen zemat urtengo dagoen da bueno, kaintxar dizin dukin dago, baina beti beran dificultadi gutxin dago, eskarrona joten dagoen peloti. Mantzizidorrek zuzenean errebotera eta 7. puntutik eraman. Mikel Mantzizidor izan da, atzera bota duena, Teo Labordek erantzun, errebotearen laguntzaz Jon Bidondok ongi erantzun, 8. tantotik, Teo Labordek atzera airez erantzun Mantzizidorrek, Teo Labordek ere airez. Jon Bidondo ongi erantzun, atzera, Teo Labordek 11tik, ezker paretarekin ongi, eta tanto bikaina. Ondo botadu mabiku, nizto pentsau aurrelari saioko dani, baina, ailegau da, baina azken zari bideo hain urran ezin zendo peloti bota. Baina, nik usten dut Laurek pelotan ondo da bizela itzen, partido eleganti ikusten gara, pasaba momentu honetan, gorritxek bizkata aurretik doiz, nik usten dut Goixerri ondo da biela, eta atzelarixe behasko laguntzen da biela, eta partido ondiuk eluzida, eta kusik hau ez da, zenbatera inongo
zema jogatuko dauen, baina nik uste momentu honetan, nik uste goizarrit atzera daizia ondo izela jogatzen, da hori haitxi da hori pentaja hori. 6-2 eta jada Ormabikoak, errebotea, pelota goitik, behitik, gauza desente ikusi ditu. Bai, politxo gautzen danak, eta gainera variazioi duke, Ormabisek oztaudana botaten dago, eta partio politxe da hori arte bintzen. Eta baita bertaratutako ikusleek ere gozatzen ari dira, eta hor utxa eta 6-3koa. Bai, Esker Hormati pizka pika baina ez da izan pelota engatxea sartzeko, baina Esker Horman bizko urten hausia da, difikultari beti Esker Horma botatzen da pelotari batez, beti hori difikultari hausia da. Beti ez da bardin urteten Esker Hormatik, barri mote gundalten dalako, edo piketzen dagoelako, edo beti. Eta hori pinitza Esker Horman, eta larri urten dago Esker Hormatik, eta ez da pentsaute azkenean utzi dago. Armaietik dena errazago ikusten dela, Angelik. Armaietik dena errazago ikusten dela. Bai, hori egize da, hor barruan juntu zanenin dana txarto. Ederra pelotaka da, 13tik aire zenantzun Mikel Mantzizidorrek, ekaituko isarrik erantzuna hor Eskerbikoa, baino iritsi bai, baino pelota hartu ez. Ahi gaude jaderretze, eta holako gauza lantzimi botati, baina nik uste dut atzelari holako gauza botatzen normalien kontradizu tanto ingo du. Hori, tanto bat sartuko zu, bota hogei da bat tanto bat, baina normalien holako gauza itzen duzunin, normalien kontradizu tanto. Ikusten dena hemen da, ikusten da, zuk esan duzune, bat adi motrikuarrak, alkarren kontra, eta bestiek, eta irten da, bat alkarraz kontra jogatzen dagoela sarri, ze kolokazioa ikusten da, zelan jogatzen dago bat abestien nun koloketen egin, zelan jogatzen dagoen. Da nun ipini pelotai. Zuzenean, txapara, goiko txapa jodu Teo Labordek, eta 6-5koa gorrien alde, orain gauz. Ikusten da aurratzen dauzela, urdin daure da bizon, jogatzen, orduan joleik tantuk era bat hau bestera, eta honen momentu honetan, gorriziek utzi bin dago jarraian, da hor da, tanto batera, ez da. Ongi zuzenean ez dut zaiarri. Eta pelota gora. Ez dut zaiarri. Nik guztien oztait. Bizez, koloko diapur bat txarto, zer batak edatu bizan hemen rebotean urra, eta bestie arrutsatxua, baina honek ez dago, ondo kalkula zera isek eta peloti pasau bindu, eta gero bestie ez dago. Eta orain atxeden alditxoa, izan ere pelota goian geldituta eta pilota aldaketa. Inoz pasetzen da, ez da, normalien aurre jotzen dagoenien, hormi eta sarian bitxarte bada, hor bitxarte txiki bat, ez da hain ezera, eta han jotzen dagoenien pelota hori, goiko partea jotzen da, eta zaran. Urtien behin etortzen da udaletxo zea, guruak inolako zerekin hartzen dago, ez da, pelota danak horrego izan gatzen dina. Milatik behin gelditzen pelotaiek. Bai, urtian ez da izan gatuko dira, igual oidun bat, olako bat gatuko dira, eta urtien behin olako bat etortzen da, bai. Eta hor bigarren botean hartu du Mikel Mantzizidorrek, epaileak behintzat ala esan du. Bai, biharren botea sartu dago, nik usten dut pizkat hori da, gazti ez ozta jartzen, pelota barri zidanien, bakizu jaikizien motela hau izango dala, eta ez da guzu ainatzin pantobiarik, atzetik aurra jun pelotiana, bai, baina ez da guzu, beti gomizu prest, ze normalien pelota motela, beti jaikizien asko motzago itzen dago, eta presto bizu, eta Mantzizidor ez da hon prest, biharren jaikizia 12 kuadro nindau, eta ez da llegau, inoz pasau da, jaikitxar batein pelota motelak, eta behatzi kuadro jaustia, orduan ez da egetik normala. Baina 12 kuadro jodau biharren jaikizia, eta ez da hon prest. Entero bidan, pelota barri zidanien, beti aurrera txuan bidala, pelota, usaute dauen pelota bat, jaikizia ondizia goizien dagoelako. Horra, Jon Bidondo urdina aurrelaria sakea egitena, 6-8 gorriak aurretik, sakea 11 erditik,
zuzenean sartu da Goixerri eta dejada polita. Bai, oso ondo. Denporakin botatzen da gaina be, pauso bi emoten dago aurrera eta dejada botatzen dago, perfecto, ezta. Hor, zesta puntak daukan zailtasunetako bat, aurrelariak ainaatzetik zaki egina erraz uste bat diozu aurrelariari aire sartzeko moduan dejada egiteko arriskua. Hauxe da, igual kirol bakarra, normalien igule bentajak itxien daukena, ez da, zaki atatzen dauna. Zenbiza, zake bat potenti ondok usetzen dauna, baina badakuzu aurrelari bat sartzen dana, hori pasatzen da, ez da. Eta nik uste no, kirol bakarra dala igule, horta, ez dala bentaja. Nik askotan esango neuke, zakin ez pasa moldatzen, no, nervioso pantaten masa, desbentaja. Esan duguna, Goixerri gainera jokoan listoa da, eta sakea nahiko betik izaten bada, erraztasuna izaten duela aire sartzeko. Eta horretan abila. Abila da bai, danak ez dizeten hain abilek, batzuk ez dizeten sartzaiek horrak, baina beste batzuk bai, eta horrekin kontuz ikibida, ekibukete maza sakien txarto bizkate enredeten maza o nervioso pantatzen maza, ingotzu zigule dozena bat tanto sakia eta horrek gero kantxan urrat egin dugu, bestik, así que... Tanto polita ikusten ari gara oraingoan, Jon Bidarte aire 8 garren zenbakitik, eta Teo Laborderen erantzuna atzera, 9tik aurrelariak erantzun, 10tik Teok erantzun. Atzelaria Mikel Manzizidorrek atzera, errebotera zuzenean, eta erantzun Goixerrik, hor Mikel Manzizidor, berriz ere errebotera, Goixerrik, zazpitikan, eskerretik eta kanpora. Bai, bizkate alboti errebotetan Goixerri, ez da errebotetan goitxik, eta alboti errebotetan hau ziuk, zera, esker norma ikutzen badau, ja askotan peloti kontrakantxa guten ala. Bai, honek esan da, Felix esan dauena, holan albotik rebotaten bozu eta eskerparet hartzen bozu, generalinek kanpora juten da. Horxeatik kontu zibilibizara, da frontizen erditzen edo bota, barrure junda izelako. Atzera Teo Laborden, Mikel Manzizidorrek erantzun, eta berriz ere errebotera zuzenean, Goixerriren erantzuna, Mikel Manzizidorrek 10tik, atzera, erantzun Goixerrik, Mikel Manzizidorrek 11an airez, berriz ere atzera, errebotera, 8garrenetik erantzun Goixerrik, Jon Bidondoren utxa eta hori indarra daukarena. Bai, nire, bera beste bain txartu euki, baina holakun beti atzeralarik eskatu bitza pelota horrek, bizkata atzatik aurra, zeperak ikusten dago onduen, ezta? Beti oseitxik gaztik eragutze biakue bizkate kantxan berben bida, aurrela dixe da aurra behire, aurra usta ikusten atzelarik nun dauen, da horren haintzen dauna beti izaten da atzelarik sartu, olaga, edo... Esker horma bikaina, 11garren zenbakitik, Mikel Manzizidorrek bikain. Ez da botati bakarrik. Baina, amendik atzetik, horan botateko, askok ez da botaten nolan, ez da profesionala pez. Baina botati gauza da, baina hain ondo botati beste gauza bat, botado, perfecto botado, jolin, ez da sekula ikusi no botatzen kostauaz, bera, niko sarri ikusi jokatzen da, baina holako kostauaz sekula ez dut ikusi botatzen, normal bikutan lehen botado modun, antzimein botati botado, baina nik usten da, jolin, holako horta botatzen badago, tanto pilo badilik, horrek. Bota edoner, bota dezake, baina barruan sartu, hori ja... Hori da, hori gatxa. Gure denbonan gorroño botate bat zen, baina ez zainatzetik, aurrera txuatik. Baina ez da erreza botatzen, zagero bateko lan botatzen, ez da zerari bateko ez da erreza lan botatzen. Aurrela izintzako bekontuz. Bai, da beste gauza bat, askotan igual gaztetan, pasetzen dana da, igual lehen urtietan, aurri jokatzen ibili baza, igual urte batzuk, ba, pixkat oitxutezaz, igual eskumiaz, o kostauaz, o gauza batzuk ditzen, da, gero atzera jute zarienin,
hor jarraitzen daude. Mantizidorrek atzera, zuzenean errebotera eta Goixerrik 7. puntutik erantzun. Berri zen Mikel Mantizidor. Teo Labordek aire zaure tante luzea. Pilotakadaz beteriko tantoa dugu. Eta Teo Labordek airez joan eta kale baino tanto polita hau ere. Bai, Mantizidor ikusten da, esko biziekin, atzera botaten da, eta seguru, eta pelotien ondo juten da, eta bueno, hor da biz ez da, 11:09, ondi partidu, bada, ondi gota bosta, eta bueno, urdinepe hor da biz, ia zelan amaitzen da, baina nik usten dut, laurek dabizela ondo jokatzen, partido dar bat ikusten gaz momentoz bentzet, eta ia horta jarraitzen dauen. Erantzun hor Jon Bidondo aurrelariak, Teo Labordek atzera, errebotearen laguntzarekin, erantzun Mantizidorrek, Goixerrik atzera aurreko puntuetatik, eta pikatutako pilotaka da. Txak, hori duten imposible da. Hori gatsa da txitxak da hori eta ondo inau gainera txitxakame eta hori gatsa da. Bertan kolokaute espazaz, zizaliketan ora pelotan. 12 eta 9 gorriak aurretik, eta hor da berriz ere Goixerri sakea egiteko prest, 11 zenbakitik, atera, atzera, eta gehiegi, pasa, indar gehiegi partida honetan. Bai, bueno, pasa beti, hori inoz pasetzen, ez da lehenengo sake arrisku gehitxu hartzezu, luzia atateko, eta hortako ez da, eta askotan pasa itzen duzu, eta bueno, baduzu beste aukera bat eguzule gero bota sake atateko, eta lau eta 7 bitxartien eta bizu. Erantzun Mikel Mantizidorrek, errebotera, berriz ere errebotearen laguntzarekin, Hor Jon Bidartek beruntz, erantzun, biparetak, kanpora. Zaila. Baina, kanpora urteotze, gitxi, baina kanpora urteotze, baina ondo gota dau, Eta kanto amaitzeko atxezan jugadie onena atxezan. Bai, horre sartu modu ondo sartu, peloti ondo gatu du, baina bueno, ondo botati, lehen zaun, ez da, botati eta ondo botati, eta bueno, berak bizkata arrisku hartu daue, tanto itxeko eta kanpora utetza, askotan ajusteta eta gitxi bina kanpora. Jon Bidondoren sakea markatu, Teo Labordek erantzun, Mikel Mantizidorren erantzuna atzera, Teo Labordek ez Goixerri utzi, errebotearen laguntzarekin, Jon Bidondok atzera, Teo Labordek 11tik, erantzun, Mikel Mantizidor atzera berriz ere, errebotera zuzenean, 7. puntutik erantzun eta berriz ere esker horma lehenik eta kanpora bigarrenik. Albotik errebetatien dau, da horrekik ezi bidau gotxi bera botaten. Ze albotik botaten badau, askotan urten goltze gara. Ze barruen nahi da bota, baina ez da ondo kalkuletan ze albotik eitzen dau, da angulu hartzen botzen, dana kanpora urten dute. Esker Horman apoiatu izanaren arriskua hori da, lehenik Esker Horman jo gero frontizean, normalean pilota biziak dira eta kanpora joateko arrisku asko, lehenik frontizean eman eta gero Esker Horman ematea. Lehen Juan Mari izan daun, ez da, ostontzin rebotia bizu, frontize erdire. Eta askotan zure zera izetuna Esker Horma pizkata harrimeti rebotite zunin, eta gero, jutena pizkata justuen, han Esker Horma aurreko frontize jote Esker Horman urran, eta kutotza Esker Hormi eta kanpora. Hori gaitxik, beti ikizibida rebotietan goitxi bera. Atxeden aldia izan dute orain urpixate dateko, 12 eta 11ko markagailua gorriak aurretik eta partida estua doa. Estua eta gorra, betxu, horra biz, 12 amaik, ez bata ez bestia ez da eskapetan aurre da, eta, bueno, nik usten dut, gustora gabizela ikusten partidu hori. Gogoratu, Markina Seminko frontoian gaudela, xistera puntu euseko ikusleak, eta orain aldiz dejada bikaina Goixerriren partez.
Ba, ez da izan, erretza sartzeko, eske nahiko atzin sartu dago, eskorromati urtetza eta nahiko atzin sartu dago, baina, bueno, ondo bota dago dejada, eta ja, hirugarrena usten da bota dagoela, eta hirurek oso ondo, txapagainia justu-guztuen, da kontradizio ezin dago. Hor problemi izaten da, zuk ezemat velozea ondixo demon zakiai, kontradizio antzoko, beto da, ze harina ligeta joko pelotia. Zuk eta biozu, injergitxeagaz, baina albo zu dantxe zei eta zazpikuadro nerdexen. Zolan emototzu denpori, jehadi botaten motzu beha legetako. Eta hori egin du orain zakean Goixerrik, 6 zazpi kuadro horretan ipini, eta atzetik Mikel Mantzizidorrek kale erantzunean, eta 14 eta 11 aurretik gorriak. Hori da, zakien gora beran gabiz esaten da, bueno, eta bidana hoxi izaten da, normalien, igual, velozia, nahitxe velozia emon, zenbat eta velozia handizia emon, sartzaile bada horrelari ze, peloti bizkorra datorren ez, asko harina botatzen da jugadi. Zenbat eta lehentua botatzen dauen zakie, da frontiz eta sartu orduko, zuia korrik aztaz aurrera, eta daukuzu igual aukera bat, jugada botatzen dagoena, egetako, bestera veloziadiak ataten badezu, eta aurrera izartzen badago, ez da guzu aukera ez dutzu muten denporek egetako jugada hori. Segundu bat da, baino, segundu horretan kolokazioa mintzat garrantzitsua. Bai, hoxe izen da, segundu bat egola bera izen da, askotan pelota asko zaiegetan pauso bat itxik, eta pauso da segundu bat, berandu azizarieko, segundu bat, aixena niko pelota hori zaiegetako. 15 eta 11 gorriak aurretik, hor da, Goixerrik berriz ere sakerako prest, Goixerrik 6 puntua ipini eta mairutik erantzun Mantzizidorrek, Teo Labordek airez 11tik erantzun, berriz ere Mantzizidor, atzetik, atzera, Teo Labordek, berriz ere, Esker Orman, atzera, eta hor komunikazio eskasa eta biak joan dira pelotaren bila. Bai, nire uste dut aurrelari atzeri dabile pelota batzuk atzerari zena di hor pelotok atzetik bera dominetako moduen, da erratzago da atzetik aurra diena pelotia atzera botateko aurretik atzera atorna peloti zartzen. Eta hori atzerari zena izan da, eskatu dutza baina berandu igul eskatutza hor atzerari zebe. Azkenean aurrelariak ere pilota ikutu guran, hor saiatzen dira pixat atzeratzen euren jokoa eta azkenean atzelariak du lehentasuna eta... Gero Felizek esan dauena lehen, alkarraz ez da jokatzen gaur zertete da, bat abestian kontra daz, da ez da zaukeratute jokatzen, da horri zeitxik ez dire arregletan batzutan, ze ez dakiz ezelan joatzen da euren garkien. Erantzun Mikel Mantzizidorrek atzera eta Teo Labordek atzetik. Mikelek 11 zenbakian airez. Teo Labordek errebotera utzi eta Goixerrik erantzun. Berriz ere 7 puntutik. Mikel Mantzizidorrek atzera. Airez Teo Labordek. Atzera. Eta berriz ere Jon Bidondo aurrelaria 9 puntuan. Sartu nahi eta pelota hartu ez. Horrek, azkenengo hasieran da pelota asko sartzen da ondo bidea, baina momentu honetan pixkat ez da zentrago kantzau inda pelota erratzak bi hiru galdutxu esku neguzenak. Aurrera jabatu duenarek eta horrek honen pelota di, atzelari zen pelota di horrek, honen galdu dago zena bi edo hiru segitzen. Exactamente, hori da, digusten dute berak aurreko kuadru eta zein du bidagoela eta atzelari xepa pixkate aurrera txua jogatut, horre peloto, atzelari xe sartu eta bera domina usta. 18 eta 11 gorriak aurretik, atxeden aldira 12 eta 11koarekin heldu gara, 6 eta hutseko partziala orain, urduritasunak ere 7 puntura dira ja gorriak. Bai, ontsen momentuan hor jundi 12 Jamaika eta hone errebete 6 tanto jarraian egin dago eta aurrelari urdinek utzek itxunek danak ez da. Ni guztien dute han, pizkata ez zentrau, atzelari zepe bi botatxu hortazik ontsi eta bentaja ondiz hartu dago eta bostea.
Mikel Mantzizidorrek zuzenean kanpora 19 eta 11 gorriak aurretik. Hor da berriz ere sakea erako prest, Goixerri mutrikuarra. Sakea zuzenean pasa 8 zenbakian, gogoratu 4 eta 7 zenbakien artean jarri behar dela sakea 11tik. Eta Goixerrik orain 8. zenbakian ipini duela pilota. Berriz ere Goixerri sakerako prest, 11tik, barruan ezarri, eta erantzun Mikel Mantzizidorrek. Berriz ere atzera, Teo Labordek airez. Erantzun Mikel Mantzizidorrek 12. zenbakitik, atzera, Teo Labordek ere bertatik erantzun. Errebotera zuzenean eta Jon Bidondok eraman. Goixerri sartu, dejada eta tanto bikaina. Ongi disimulatutako dejada, Bai, aurkaria desestabilizatuz eta tantoa. Bai, no, pues topetzau dejada botako da honi, emoten izan dagoen kortada, ero atzera botako dagoela, eta botado dejada, perfecto, botado... Bai, engañau egin dau kontra iso. No, pero pentsau dejadi botako bani, pentsau, ormabixe botako bezala, se postu leku unine ormabixe botateko, baina dejadi botako eta perfecto zotze, osea, ondo zertute, ondo pentsute, ondo jugadia. Sakea Goixerrik, erantzun Goixerrik 8tik, dejada, zabalera, erantzun Jon Bidondok, aurreko jokoan, Goixerri nagusi berriz ere, 21 eta 11 gorriak aurretik. Bai, hone ja Goixerri ja rizketan agaitxua, ez, handi botatik, kostago horta zabala, eta botatik kibizu poder bat itzela, eta ondo botata, eta bueno, ez da, nik uste, ez da, onma bentaja horretan, arrisku hartzetxu jugada batzu botaten, baina, bueno, eta azkenin bestik hartu du zabalin, ez dago intantok, eta berak hartu du pelota hori, eta tanto egin dago. 9 eta hutseko partziala orain gorrien alde, sakea Goixerrik, pasa, gutxigatik, baino pasa. Bigarren sakea. Pentute gorrixek hasi indirile eta bestik erdi entregau indirile urdinek apuru badia pentsote buru makrutin dagoela. Bai, horre 12-11 arte moten izan dago edozeinek aurrera juleikela, eta momentu honetan gorrixek goruz egin dit, urdinek arrebez. Beruz, ja ez dago ezinezten idazteko momentu nik. Gutxigatik hor ere, esker Orman apoiatutako pilotakada kanpora, eta 10 eta hutseko partziala ja da, 22 eta 11 gorriak aurretik. Bai, honi ikusten daue partidu galdute daukela, ota bostea, eta bueno, arrisku hartu daue, edonutik bota daue, 12 kuadrutik botati, guztu falta izan da, Ikusten da, zelako arrisku duken lehen botado igula, eta baina hori arrisku ondizia da medikatzetik areko ormabize sartzen. Zida zelan kanpo. Jon Bidondo kongi, orain erantzuna Teo Laborde, Mikel Mantzizidorrek atzetik erantzun, ondo Teo Laborde airez, Ormabikoa, eta zelai erditik Mikel Mantzizidorrek atzera, Teo Labordek erantzun, eta goiko txapan ikutu du Teo Laborden pilotakadak, 22 eta 12, partzial hau apurtzeko. Bai, 10 da bat. Apuruak atxai honi buelti emotie, izeleike, baina ez da erreza. 22 txamabi, 25 Bai, aparte jokatzen dauzen moduen gorrixek, izeleik ratxa hon baten egoti gorrixek eta baina ikusten da ondo jokatzen da bizela eta momentu honetan geixa dira urdine baino. Goierri gainera, hasien da eta dan urteite hotze ondo eta horreke pelotik galtzia batxa duke. Ongi apurtu du hor pilota, Jon Bidondoren sakea ongi apurtuz, eta 23 eta 12. Esan dakoa, sakean abantaila askorik ez dauka, sakatzen duenak. Bai. Eta urdinen aldetik behintzat, huts desente egin dituzte sakean ondoren. Bai, betxu.
Hori pasatzen da, Goizerrik seguru dabil, da sakarreztu tantu gitxen, da aurrien hartzen da pelotan asmetan dabil ondo tantu gitxen, da urdine, bueno, ez da bide azkenengo tantuetan fin, bentaja hori hone gatxada, ez da, guelta motia. Ekaitz Mendizabal Goizerri azken sakea egitera, hurbildutako pilotalekura, hurbildutako salen txaloak entzunaz, eta motz askotan luze geratu, baina oraingoan motz 24 eta 13. Bai, sakik hori duke, zera pasetu zu larga eta bete oportunidad bat dukezu. Mozta itzen bozu, erotan galdu zu, sakik hori duke. Hori zaitik lehenengo saki arreiketan da, baina beti atzeko pasako erraixara. Ongi sartu hor moztu nahian sakea, baino pilotaka da txapatik bera. Bai, dabil azkenengo tantuetan dabil dozerro, botaten jugada asko eta hoxe pasatzen da, danak ondozin da duten, batzuk etxartu urtez bida, ostotzin ja izango ditzake, lan letxe, ez da, jugada danak ondo urten. Partida bikaina jokatu eta gero, partida arek hobeto biribilduna izan du hor Goizerrik, eta pilotaka da bera joan zaio, sakea Jon Bidondok, erantzun Teo Labordek, sartu Jon Bidondo airez bederatzitik, eta Goixan jo ostean, amaitu da partida, Ekaitz Mendizabal Goizerrik eta Teo Labordek 25, Jon Bidondo eta Mikel Mantzizidorrek 14. Bai, aurrerako finalien zerien, neuki aukeraik, atzelarixek Goizerrik atzelarixek zestu apurtuan, eta ero beste zestu batekin jogatzen hasi izan, da gero arrisku hartuan bedonek partidu irazteko jugadak botaten, da ez dutzen gauzak ondo urten, da, ikusik gaur kanbio arrebez, ondo urtetzen, eta irazin dago. Ja da, prest du Juanlu gaurko irabazleekin. Hemen gaude berriro gazten mailako txapeldunei, Teo Laborde eta Ekaitz Mendizabal lete, Goizerrekin, zorionak, bioi. Eskerrik asko. Emaitza apur bat zabala izan da, baina lehen fasean nahiko estu esan da, gero 10 tantuko takada bat sinatu duzue, eta han egon da gakoa. Bai, partidua hasieran gogorra junga, gogorra bai, jungea empate partido erdira arte, baina gero indegu 10 tanto segidan zuk esan dezu mesela eta hortxe junda partidua, ez? Basaki un partidua zaila izango zala, baina horixe. 11 tantoko alde azkenean, baina hasierako fasean oso gogorra izan da, ezta? Au début, à la fin, il y a 11 points d'écart, mais au début, la partie elle a été assez dure. Ouais, on a essayé de serrer le jeu. Après, à partir du tempo, d'y aller ensemble, de ne pas faire de fautes. On a profité un peu des leurs et voilà, ça a marché. On a bien joué, je pense, c'était ensemble. Bai, hasieran nahiko estua izan dela, eta gero tempoa eta gero pixkat jokoa ez dutela, elkarrekin jokatzen eta huts gutxiago indituztela eta hor ikusi da aldea. Tanto pilotatuak ikusi ditugu, baina beste batzuetan zuk arriskuak hartu dituzu eta asmatu egin duzu aurreko kuadroetan, ez? Bai, hola izan da. Andoainen jokatu danean, saia honetan baina esan erten da gaur erten dia batzuk, eta posik ez, txapelketa guira zitxa, eta lagunakin ere gustora, oso ondo portaudan erekin bai, eta hori atzelai bikaina eta oso segurua eta izketan da hain eta oso ondo behakin. Ketxek esan du neko gustura aritu da gaurko atzelariekin, nola sentitu zara zuek Etxekin? Alors, ton avant il dit qu'il était très content de jouer avec toi aujourd'hui. Comment tu t'es senti toi avec lui? Moi très content, avec un avant qui finit les points comme ça, qui fait tout. Moi j'ai juste à ramener la pelote. C'est très bien de jouer avec lui, je suis très content d'avoir pouvoir vivre cette expérience. Oui. Esaten du oso pozik, horrelako aurrelari batekin tantoak erreski bukatzen duela, berakin behar duna hor atzean pixkat kubritu, hutsik egin eta aurrelariak tantoak bukatzen duenean erresagoa dela. Eta zuk azken txapelketan galdu egin zenuen eta gaur arantxa hori kendu egin duzu, ez da? Bai, holaxe da, bai.
Andoainen ezin izan genuen irabazi, eta gaur beste aukera bat tokauzat ez, eta gaurkoa aprobetxo dugu eta pozik. Zuteo, gazte mailan Andoainen irabazi zuten iparraldeko beste bi pilotari, Etxeberri eta Montamat, eta horrek erakusten du iparraldeen arrobiona dagoela. Donc le tournoi d'Andoain, c'était 2 joueurs d'Iparralde qui avaient gagné, Iban et Paul. Et ça montre qu'il y a une bonne école quand même en Iparralde. Qu'est-ce que tu en penses? Oui, on a des bons entraîneurs. Donc ça nous permet de progresser et de pouvoir jouer des tournois comme ça, grâce à vous, aux entraîneurs, et voilà. Zaten du entrenatzaile honakoa daudela Iparraldean, eta ondo entrenatzen dutela, eta badaudela hor pelotari grupo nahiko on bat, eta nola elkarrekin ibiltzen dira askotan, gero entrenamendutan, eta gero mail hobeago lortzen dute, eta balde hortatik badagoela maila Iparraldean, ere bai, pixkat. Eta hemen hegoalden ikusten ari gara iparraldeko pilotaria, bai Bizkaian, bai Gipuzkoan, horrengo itzordua Nafarroan izango da, hori ere erakargarria izango da zuentzat, iparraldeko pilotarientzat, hemen zistera zirkuitu barruan egotea hainbeste frontoietan. Donc, ce qui dit que donc il y a pas mal de joueurs d'Iparralde qui ont joué en Guipuscoa, en Biscaye ici, et là on va aller en Navarre, à Cabanillas, et que pour nous c'est bon qu'on se montre un petit peu partout. Oui, il faut. Il a tout dit, c'est ce qu'il faut de toute façon si on veut se montrer un peu, pouvoir jouer avec des joueurs comme ça, et c'est bien de passer la frontière et pouvoir venir jouer ce genre de tournoi et partout en Espagne, se montrer à tout le monde. Berak zaten duela, oso ona da gurentzat, pixkat, Gipuzkoan ibiltzea, Bizkaian, Nafarroan, eta erakustea guk ere bai, iparraldean badagola zesta punta ere bai. Zuekaitz hurrengo itzordua Nafarroan, oraindik ez dakigu zeintzu jokatuko duten, baina beti erakargarria da hainbat frontoietan, hainbat herrialdeetan jokatzea zistera proiektu honekin, ez? Bai, interesgarria da, frontoi berriak ere zautzezu, gero pelotari berriak adibidez honekin da asko ez dugu joka, baina pozik ez, eurakin da, eurak parte hartziarren gurekin, guk eurakin, eta ondo, hori oso ondo. Zorionak eta gozatu garapenaz. Gracias. Hori nahi dizuet eskertu, etorri dian lagunda nahi, familixai eta horren horreatzen duzen da nahi. Eta xistera bai, guri aukera matiarren. Hauek izan dira txapeldunen hitzak hemen kantxatik bertatik, eta ja nagusi mailako pilotariak berotzen hastear daude. Asko Juanlu elkarrizketa honengatik, eta sekulako bi parte ikusi ditugun bi zati partia honetan, atxeen aldira arte 12 eta 11 gorriak aurretik, eta gero 25-14 partida 13 eta 3ko partzialarekin amaitu da. Bai, ikusi duguna lehenengo zatizien ez da alde hondirik, batetik bestetik, baina hor momentu horretan gorrixiek tanto pilo bat egin daue eta urdinek utz batzuk egin daue momentu horretan, eta batzuk gorrixiek hasi egin dira euren jokun mejoretan, eta urdinek kanbio barrebez, asko gitxioz hasi di jokatzen, da azkenin bentaja hori finala. Eta alako kirol batean ere psikologikoki ze garrantzi daukan ongi egotean, zintzen ere huts asko igual kolokazio aldetik, mentalki gaizki jarri izana, eta berehala 6 eta hutseko partzial horrekin ikusi dugu nola urdinak partidatik kanpora jarri diren. Bai, hor pasau dana izen da, Filizek esan du modun, partiduk zerbi uki dauz. Lehenengun urdinek zertu dire, hasi dire hobeto, eta gero ja partidu igual hau danin, bestik hasi dire hobeto jokatzen, batzuk goru zein dago eta bestiek beruz da, hor txamaitxu da partiduen. Bueno, ja da Juanlu kolokatu zaigu bere postuan, ase partida ikusi duguna. Bai, hemetxe ikusita ematen du erraz izan dela, baina amikatantuko aldea izan bada ere, lehenengo fasea oso orekatu izan da.
Eta gero nik uste dut Goixerrik hartu duela apur bat agintea, horremateak egiten hasi, eta gero oso seguru aritu da Laborde, eta nik horrela ikusten dut, ez dakit Bat egin dugu, guk ere bat egin dugu. Eta ikusten da, iparralden ere arrobia polita dagoela. Guk askotan ikusi ditugu hemen Doniban Ilusioneko kinielak eta Miarritzen kinielak, eta fruitu horiek orain ateratzen ari dira, eta polita da ere hemen hegoaldeen iparraldeko pilotari ez gozatzea, ez bakarrik han bertan jokatzea, baizik eta herrialde guztietan, ezta? Bai, hori da, azkenean proiektu sistema hori da, ezta? Nik uste dut hegoalde eta danak elkarrekin txapelketa on bat egitea, ezta? Eta nik uste dut, ikusten dena, txapelketa on bat jokatzen, ezta? Eta hori da, iparralde zuk esan dezuna sarri ikusi kinielak jokatzen, da hegoaldekin batein da, eta bata bestien kontra jokatzen partiduek eta hori, nik uste dut hori ona dela, azkenin mejora utziza, honako txapelketak eta jokatzen. Gogoratu, Donibanen Loizuneko luzean taldekoak direla Jon Bidondo eta Teo Laborde, gaur aurkari izan direnak, eta aldiz denok bat Mutrikuko taldekoak aldiz Ekaitz Mendizabal Goixerri eta Mikel Mantzizidor. Bai, danok bat kluba ere Mutrikun lan handia egiten ari da. Ikusten da nola Euskal Herriko herriarteko txapelketako finalerdietan ere daudela, Gipuzkoan Zumaia irabazi zion. Eta hau da bidea, eskola potenteak izan, lan handia egin hori bai, ez baita erraza kluba eta aurrera ateratzea, baina ikusi dugu nola pilotari asko dauden Mutrikun, bai Markinan beti egon dira edo beste lekuetan, baina Mutrikun ere lan ona egiten ari dira Goixerri, Ibon eta hainbeste pertsona bere zuzendaritzako kideak, ez? Bai, ikusten dena, ezta? Mutrikoko eskoli momentu honetan ondo dabilela, eta, demostretan da, txapelketetan, da zelako maila moten dauzen jokatzen, ezta? Eta, batez be, Goixerrin semia, gaur ikusi den partiduen, kriston partidu jokatu dugu, ezta? Eta, gero Mikel Mantzizidor oso ondo. Nik uste dut, Mutriko deguzela pelotari batzuk, ondio gazti dire eta aurrera begira nik usten dut figura izeteko modukua, ezta? Beti postekoa da Juan Mari gazteak jokatzen ikustea izan ere kirol guztietan gertatzen den bezala, gazteengan badaukagu hori etorkizuneko itxaropena, ezta? Honena pasaudana da, eskola guztisek lehenengoz nik behintzet sekulotot ezautu danak alkartute egotik oingo moduen. Da hori gauza hona da, zen bata beste laguntzi, gerran ibili barik lagundu bata besteai, da eskolak ikusten badau ez potentie, Igul Markinen da Mutrikun da, beste eskola behazten dire Eurepe bierrien, eta holan, gerua eta pelotari gehiago gongo da, eta pelotari gehiago badaz, nivela igo nengo dau. Da, oinen nipentot, bideon hartu dukela, zestak, baina, hemen denpori, bidau, ostera, beran lekure ipintzeko, igul sekule zeipiniko, baina, baina, zuke zeure bierra inbolzu zeragaz, beste ikustuzu bier. Gaurko festivalean gainera ikusten ari gara, ez? Lehen, 11-12 urteko neskak, arrobia jada txikitatik egiten, orain 89ko jokalariak izan dira, 18 urte, eta orain aldi senior mailan, jada 25 urteko jendearekin, beraz, apurka ja maila ezberdinetako arrobia lantzeko badago. Bai, hori da, asmoa hori da. Momentu honen dauzen gaztiei aukeri imon, eta aurrera begide gaztiei beba, ezta? Gaztiei ikusi zela honek jokatzen da, zelan jokatzen dauen, da honako txapelketa batzuk eta hori, eta ikusi zela gaztiei aurrera begide Eurepe aukeriko dagoela, horroteko, ezta? Eta maila bat niko dauen, mejorau zesta puntan, eta gisa jokatu. Izan ere, 10-11 urteko neskak
entrenatuko balute partidari gabe, berehala utziko lukete, baina halako aukerekin eta xisterak emandako aukera honekin, txapelketa honekin, erakusleio bat ere badute, eta hori da azkenean egin nahi duzutena. Bai, hori da, ezta, azkenean aukera danai emoti, ezta, nahi neska eta nahi mutilei. Eta, hasieri da, ezta, lehen gurtia da guri, eta guri, gure erruk korregido mikotxu eta aurrera begira, eta urtetik urta, jungo da mejoretzen, eta nik usten da pelotari xepo bai, txapelketa jogatzen dago nien, nik usten dut ikusiko dagoela aurrera begide, beste batzuk berapin hobik, nire gisa entrenau, nire ibastie, ilusioekin jogatzi, ez da? Nik uste dut, hemen sistema proiektu, hemen da bizen jente guztize, nik uste dut ilusioekin jogatzen dagoela. Eta batez ere partidak grabatuta dira, eta hor ere ez da gauza bera norbaitek esatea zer egin duzun gaizki, edo norberak ikustea zer egin duen gaizki. Hori bai, hori da, gaur egunean, hori arrestasun ez da, askotan partidua, jausteza kontun, ez da, zein duzun gaizki jogatzez hau zenien, baina partidu ikusitza telebistan gaur egunean, erretzo. Ja da, senior mailako partida hasi da, utxean du partida oraingoz, atzera eraman talde gorriak, eta urdin aurrelari Antxon Alberdik erantzun, orain berriz ere atzera, urdin atzelariak Ekik erantzun, Jagoa Narbartek, bera eta bat eta utxekoa urdinak aurretik. Bai, aukeri ukide tanto itxeko, baina txarto bota dugu, eta, Jagoa ikusi noan serien andoain finalien oso ondo jokatuan, da baita amenekin nila, bai, ez da izema tanto iben jarraian, ez da sortzi beratzi, amarro iben kriston tanto pilu iben, baina ondo jokatze, tanto, baina nire asko gustatzen da, eta, sasoi eduke ona, da horrek ontxe bidau onako txapelketak eta onako pelotari zen maia etxiko. Nik pentsetot lehen zozuzuk gaztiek eta zelan dago esan neskak eta bat abestia ikusten da, eta gente gizak batuko dagoela. Nik pentsetot hemen bierrek ondixena dela konsigitzeko, honek ja, 18-19 urtea legetan denenin segidu daizela pelota jokatzen. Zelen, euen, profesionalak Ameriketara juten ginen, da hori esan, helburu esan, Ameriketa jutie, baina ez da hori. Eta, ja, 18-19 urtera legeta zarinin, batzuk unibertsitatera, beste batzuk bierra zen direta, itxi itxoze. Horrei, harrek segitzia jokatzen. Naitxe bierra egin edo naitxe unibertsitatera jun, eukidea izela afizinoi eta, hogeita marrurte gazde jokatzen. Futbola egiten da hori fulbito eta batzen modun, pasetzen jokatzik. Banakon markagailua dugu, Jagoa Narbartek ongi gurutzatu baitu aurreko pilotaka da, orain atzetikan Julien Irigoyenberrik erantzun, urdin Ekik atzelariak atzera, Julien Iriberrik esker paretarekin, ongi sartu urdin aurrelari Antxon Alberdik, eta pilota Jagoa Narbarterentzat, errebotean jo ostean, Ekik motzean, eta atzelariak kale Julien Irigoyenberrik, bat eta bi urdinak aurretik. Ikusten da, ezta, leheneko ikusio maila bat, on beste bat, ezta, hone, zizelike, profesionala bai lantxe, ezta, maila alto baten jogatzen da, ze nivel elite esaten alditxura bera, baina nausia dira, ja. Eta, Antxonek ukiban aukera bera sasoien Orlando jokatuan, temporada bat usten dut, bi, ez dakit. Eta, handi etorri izan, da, ben estuizetan hasi izan, bazago, estuizetan, ja, ibejo oso lako estuizetan, eta kriston mejorizi iban, urte batzuetan horren zan bizkat ondiok zan persona bat esala indertzu hon besta hain potentie, baina urte batzuetan mejora izan jokuen, da gero aparte fizikamente bai, da gaur egunin maila alto bat jokatzen dabil. Jagoa Narbartek ongi gurutzatu, eta binako markagailua ederra gurutzak eta egin duena orain Jagoa aurrelari. Bai, ondo aprobetxatu dago, ondo sartu dago, da ikusi dago barruen kontradizu eta 12 segundo bota dauz. Tanto politxein dago.
Gero aparte, bixe manezetetxo honek, Jagobak, bai eskumiaz da, bai kostaue, eta hori importanti izaten da. Jokatzeko, esku bat jokatzen moduzu, beti topagotzu beste eskue, eta hori biziek esko biziek eukitxie, tantu getxigotari, ondoa. Hor ezin Julien Irigoyen berrik pilota hartu eta 2 eta 3 urdinak aurretik, orain ordezka ari dira markagailuan, tanto bat urdinak, gero gorriak, urdinak, gorriak, eta orain berriz ere urdinak, 2 eta 3 urdinak aurretik, hor da Antxon Alberdi urdina koloreko aurrelaria sakerako prest, eta hortxe erantzun, ekik. Gutxi baino deja da ez da iritsi eta pilota txapaz bera, 2 eta 4. Horre handoaino finalien motaban bat, ondo utotzan, karo. Ondo botaban, buena inbauan esan atrapako nek, ez da, espero hori botako banik. Baina, hoizi pasatzen da, holako arrisku hartzen zuen, batin ondo eta beste baten txarto, eta, bueno, ez da sarri ikusten holako botaten, 2 eta 4 urdinak aurretik, jaialdian gaurko honetan lehen aldia urdinak aurretik direla. Nesketan gorriak nagusi, bigarrengo partidan ere gorriak nagusi eta orain urdinak nagusi. Bai, bueno, handi gazieri da partidu eta Kinieli, en cambio, saltuten modu aurreko ostidali jokatuen Kiniela, jokatuen de maravilla, Eta ikusten dena ekip partiduko beto jokatzen dago Kiniela, baino Kinieli pizkate tanto galtzen baduzu baizu banko ere zoizela, nervioso gehiago jokatzen zu, eta partiduen cambio aukera gisa guzun etxe fallo bat euki, partidun sartzeko eta jokatzeko beto. Eta horrekun berak honintzen da, nina oitzute Kiniela jokatzen zaban da, bueno, azkenin danetan bizuzta. Nik partidu nizia hot, eta, bueno, duka aukeri partidu jokatzeko, eta, bueno, hoize da, ez da, naube horrekun nintzen, naube jokatzen egizia gustaten partidun, ze azkenin ritmo hartzen zen duen partidu hasieratik eta geldiro aurrera, eta orduan, hobetu guztetaten nik zera partidu hori, azkenin danetan bidea, baina, Lehenengo tantotik azibiza, topera. A partidu que mototzu, temporie, kontra dizu, estuizetako mortxu bat, zelan doien partidu, pelota zelako din. Kinean ez dugu sobre pensamentuik. Azibiza, berotut, ze bestelan ez dugu zer eginik. Ze galdu tantu eta atzera zarte, zauzera bera atzera. Da, igur ametzen da bat akinieli eta, badio, zamitxu da, barrure. Eta partidun, eukezu denporie, bueno, fallu gehitzeko, tantu gehitzeko, dana gehitzeko, eta kinieletan fallu gehitzen mozu, ez izen gire bat zen. Berotzeko, azkenean kiniela gauzi da, tanto bat galtzen mozu, beti jute zara, eta askotan amaitzezu eune eta izerri bestuzu gutaten. En cambio, partidu, gitxi, txarto jokatu, gitxi espadau, izerri xatatu zu. 3 eta 5 urdinak aurretik, eta orantxe aurkeztuko ditugu 4 jokalaria, baino lehenik guazen tanto honetara, ekik erantzun, ongi Julien Irigoyen berrik, airez, berriz ere ekik, airez 12tik, Julienek 10tik. Atzeko jokoan, ekik berriz ere atzera, Julien, 11tik erantzun, ongi eskatu ekik eta 12. puntutik erantzuna. Julienek 11tik airez, ekik berriz ere 11tik airez. Julienek hor kale eta 3 eta 6 urdinak aurretik. Bai, hori proti, pixkate ur samarrin etza jaikiz eta parin ipinina baina urtein etza. Eta ekik zera eskobiziekin aurrera izia jokuk entza. Naitxe arrueza eta naitxe eskomiaz, honbe bitxu amardarri bota daue eskomiaz, da hori, bueno, ez dotzala baten aurrera izia jokatzen. Eta hori importanti ez da, beran aurrera izantzako, beste aurrera izia ez jokatzie, ezia garrantzitsu ez da. Ongi sartu hor Jago Anarbartek eta ekik ongi erantzun.
Antxon Alberdik airez, Julienek erantzun atzetik, Ekik errebotera utzi, eta hortxe Antxon Alberdinen erantzuna, Julien Irigoyen berrik 11tik, Ekik 13tik, erantzun 3 eta 6 urdinak aurretik gogoratu, eta Julienek atzera, iaia errebotetik, Ekik erantzun, ongi sartu Jagoba Navarbartek, pilotak da ongi gurutzatu, eta 4 eta 6 urdinak aurretik. Tanto ederrain dau, eta ondo markaute Ormabise kostau da, eta ondo gotata, eta horrek ez ezilik ekirantzunik. Ondo, oso ondo. Ondo gatzen, honen mutil honek ondo gatzen dau. Bai, ikusten dena da, eukeri motza hor, bosto, bost kuadro hau ingurune hartzen badau kantxar dizen, tanto haitxeko aukeri eukela Jagobak, aparte, ez, jokatzen bagarrik, rebotea ondo izen dago, aurreakon ikusten da nik rebote hauan, iseuke. Eki iseuke, ez da, baita eskumia bai errebesaz, eduke bastante potentia emototza pelotie agresibidade hori. Ez da, partidu amaitxu arte hori aguntauko dauen, fizikamente nahi txukutxio, kosta itxeako amaitzi ondo. 4 eta 7 lehen amaiken tantoen ostean atxeden aldi hartu dute urdinek, eta guazen bi taldetako jokalariak aurkeztera, gorrien aldetik aurrelari moduan Jagoba Narbarte, Donostia Jaialaiko jokalaria, eta atzelari gisa Julien Irigoyen berri, Olarroa taldeko jokalaria Getagitik datorren jokalaria, eta urdinen aldetik aurrelari moduan Antxon Alberdi berriatuakoa, eta atzelari moduan Ekigoi Martinez Eki Gasteiz Jaialaiko jokalaria. Bueno, Antxon berretxeko eskolaku da, izetez Etxebarriku. Baina, bueno, bai, ikusten dena hori da, ezta? Jago bat eskubiziek itzen dau tanto, eta Saki ondo atabitzala, ze ostontzien jai duke. Bai, barkatu kluba jartzen du, ez? Herria, eta 5 eta 7 pilota ongi gurutzatu hor Jagoba Narbarte. Nik pentsetot, zerak kentzen espotze Saki, honek gorrizek minazko ingotzela sakerreztu, ze kostaue ondo manejetan dau, da bizkor botaten da bainera. Pilota luze Ekik atzera, Julienek erantzun, berriz ere Ekik, partida honetan atzeko jokoa ikusten ari gara, Jagoba Narbartek 6tikan errebotearen ostean, hor Ekik esker horman salto egin nahi eta huts, pilota kontrolatu ezin, 6 eta 7 urdinak aurretik. Ni uste dut, ez da izan gatxa sartzeko, bera pentsatu baina jaikisik itxia, indau hormatik ona saltoka peloti jaikisia ondiziko halakun, da esku nukidot azkeni huts. Sakea egin du Jagoba Narbartek, Ekik ongi erantzun, zuzenean errebotera, Jagobak 7tik erantzun, Ekik 10tik, berriz ere atzera, Julien sartu, Ekik errebotera utzi, eta Antxon Alberdik 8tik erantzun, sartu nahi izan du Jagobak, baino ez da ausartu, eta Julienek hormabikoa ongi atera dio Antxon Alberdik, Julien berriz atzera, ongi iritsi Ekik zabaletik Julienek erantzun airez, Antxon Alberdi berriz 7. puntutik airez, Ekik kale, eta tantoa urdinetzat 6 eta 8. Bai, ikusten da, ja berote dauzela eta tanto politxe ikusten gaz, ni uste dut, partido on bat jogatzen dauzela laurek eta jarratzen da azken arte. Eta hurbildutako saletuak ere gozatzen 100 pertsona izango dira, gutxi gora bera, eta hauek ere guztiak partiarekin gozatzen. Antxon Alberdiren sakea Jagobak sartu nahi, ez da sartu eta Julienek erantzun. Orain Ekiren txanda 10tik, atzeraz, errebotea ez du nahi izan Julienek, honek erantzun, Antxon sartu ez, eta Ekik atzetik.
Hor bote azterrean izan du Julienek, eta azkenean Kale, errebotetik, hormabikoa, esker horma gehiegi erabili, eta pilota kanpora. Horrepe, albotik errebota edauta, eskerpareta hartu dut zenin, kanpora. Horre, holan erreboteatzen behuzu, 10-10 kanpora doiez. Lehen esan bezala, erdiko paretera bota ez hormabikoa, zan ere pilota biziak berehala irteten dira kanpora. Antxon Alberdi sakerako prest. Antxonek sakea, luze. Antxonek konturetzen maza, normalien partidun igul zemat zak ez da, iruazten bada, igual kalkula goel, 30 zak atatzen badetxu, 30-tik, 25 lehenengo zakia pasengo. Bigarrengoan, Jagoba zuzenean, pilotaki ez egin, eta 6-10, zakez tantoa oraingoan. Bai, niko ez da izen, jugada bota eta onda niko izen dauz sartziaz, eskerromatik niko behien sartu da pelota horit, horre emi bana, atzera bota bentzet hori, eta gero beste aukera bat itxeinez tantu itxeko. Ez da izen hain hartza, ez da gatu peloti, ze niko behien sartu da pelota horit, izen hau aprobetxo eta tantu baina ez dut zaundu urten. Antxonen sakea berriz ere, Jagobak nahi izan du berriz ere sartu eta 6-11 bostanteko abantaila urdinentzat. Ez da nahi eskapau dixen, hor zakio sartzeko di, baina ez da nahi bestiek eskapetit, horre bizkate nezin sartute tantu egin, bizkate mosteko diferentzia hori, baina horako paseten di. Neixon ni arriskau, neixon ni gauzak egin, azken ni arrebe zurtaten dabe. Antxonen sakea, ongi eskatu Julienek atzetik, eta atzera ekik utzi eta Antxonek 7. zenbakitik erantzun Julienek 11-tik, atzera errebotean utzi ekik eta ongi Antxon Alberdik moztutako pilota. Oso ondo botatzen da hori, Antxonek, sarri botatzen da hori, zabaletik eta bizkata aurrelari zaitutza zabaltzie, eta txapanganien erdi kortada moduen botatzen dago esker horma, gaina hori esker horma bota daulako tanto egin dago, ez talako aile gau, baina horlakuk ondo botatzen dago Antxonek. Eta esan da bezala lehen sakean luze. Bai, alegintzen da beti luzea eta lehenengo zaki eta gehienetan pasaitzen da lehenengo zaki. Gero ja, horrez lau eta 7 bitxarte sartzen da, baina lehenengo zaki beti arrisku atatzen da, luzea atatera. Eta gero ikusitxea gaina aurrelari sartzaile dela zakia da hori, gehixea hondiek. Ekik atzera, Julienek airez 13-tik, erantzun. Errebotean utzi ekik eta Antxon Alberdik 8-tik, erantzun. Julienek 13-tik, esker horman inguruan, erantzun eta ekik 10-en airean, Jagobak sartu nahi, Kale eta ongi sartu da, baina Julienen pilotaka da txapara joan eta 6-13 urdinak iesean. Ikusten da indertzu daula, abiadur itzela motatza da ekik, bai arbezaz da bai eskumiaz, eta pelota hori gaina nahiko bizixe da momentu honetan, eta mina hondizelik, Baina ipentut, urdinentzako hau pelotio badala, bizixe, gorretxentzako baino. Eta gorretxen ipentut, pelota barrizatara bidauela, hau partidu nahi badaue iregazi, pentut pelota motela zoatu bidauela. Bizizegaz urdinek nipentut geixa dirila. Eki eta Aito Antxon Alberdiren pilota honek min handia egiten die gorriei. Antxonen sakea barruan, Julienek erantzun. Hor Antxon ongi sartu esker hormaren aldamenean. Kale Juliene baino ongi salbatu du pilota Jagobak. Ekik 10-tik, atzera, zuzenean errebotera, baino Ekik ongi salbatu pilota errebotea baino lehen. Antxonen pilotaka da, 12. zenbakitik, erantzun Julienek tantoa,
hor bai zalantzak izan ditu sartu ez Antxonek eta azkenian kale. Ez, atzela izatza sartzeko, datorren moduen, ze ikusi dau ganetik pasako txala pelota hori, eta alegindu da, baina motz gatu da ez dago aidera llegau, da orduan bote lasterrean sartzeko esperantzi ukidau, ez dago zertau. Atxeden aldi bat eskatu dute gorriek, 7 eta 13, ea orain pilota aldaketa egiten duen talde gorriak, eta pixka turbiltzeko parada daukan. Kontrolutzen din, ez da, askotan hori gaitxi izaten da, igual botiro bat, o kapotik ikusten da persona batek, ikusten da beste modu bat partidu, eta orduen, esan imiako eurei, zateko, nik usten dute aukera bat badukuzu partidu erazteko, igual pelota motaltxua, jokatu bizuela, pelota bizizaz, bila ondizeitzena bize kontra dizu, eta orduen, zoza aldatu da. Ikuste mozu, betaja hartzen dauzela eta zu jarraitzen mozu pelota bardinaz, hori ez da ona. Horun nik uste dut hori kontroletu dira, pelota motela, aproba bentzet ez da, gero ikusiko zu bi hori dutantu ze pasako da, baina bentzete aproba bidaue pelota motela zia ze modute jokatzen dauen. Lehen esan bezala, kanpotik eta barrutik joko hasta gauza bera, eta hortxe jada pilota martxan, Jagoaren sakea ongi erantzun du Ekik, Jagoak berriz zabaletik erantzun, Antxon sartu Airez, atzera Julienentzat, ongi erantzun honek, Ekik berriz ere atzetik, atzera, errebotean, eta Jagoba ongi sartu, baino pilota asko gurutzatu, eta kanpora 7 eta 14, markagailuan bikoizten urdinak. Bai, arrisku ormabiku, ez txarto urtetzalako, ez txarto bota olako, nik uste dute, barru urde bota igual tanto ingo gala, baina azkeni bizkate bentaja hori morrizteko, dabi bizkate tantuk alegintzen eitzen, eta ez dabile gauza konduteten momentu honetan. Antxon Alberdiren sakea, erantzun Julienek atzetik, barruan sartu pilota, Ekik 10etik, Airez, errebotean zuzenean, eta 7. puntutik Jagoak erantzun. Ekik atzetik 13etik, erantzun, Jagoba Airez 8. puntutik, pilota moztu, Ekik 13etik, erantzun. Julien Airez 9. puntutik, Ekik barkatu 12etik, errebotera, eta Jagobak 8etik erantzun. Jagoba barkatu Antxonek pilota moztu nahi izan, Jagobak ongi erantzun, Antxone berriz ere moztu, atzera, errebotera, eta 8etik Jagobak kale, eta 7 eta 15. Bai, hone ikusten da ondo zentrote dauzela Antxone eta Ekik eta, Jagoak eta beste beran atzela daizea, ez da, etopetan hueko itantu egitxeko, ondo jokatzen da bizu urdinek, eta Antxone, esperientzia asko duk ez da, txapelketa asko jokatutxu eta finalako bai, eta berez irabazta dio, nik esarri guzta partiduk eta ezetez, berak partidu asko irazten dau, eta hori konfiantza hori beti ekartzen dau antxan da, importanti izaten da, ez da. Antxonen palmaresa, torneo Euskal Astea Durangon 2016 urtean irabazle, campeón del Grammy 2015 urtean, munduko txapeldun 2014 urtean, 3 aldiz Espainiako txapeldun, eta Orlandon lehen aipatu bezala aritua, esperientzia askoko jokalaria da, eta orain 7 eta 16 urdinak aurretik. Bai, eta, esaten hona ino, barrio zangot, ekin iprestote, partido kompleto izan aurra, eta asko bizekin, txarpe pintza, esker horma, amar kuadrun, garo, min geixen izan atzela izan, hainketa botati peloti, hor ez dauzu, pauso bat aurrera unzut, aire sartu, ero zotzien, bote pronto, sartuko zu pelota bat, bi, baina azkenien, sarri zabil, utzek geixen gozu sartu baino. 5etik erantzun errebotearen ostean Antxonek, atzera bota Julienek, Antxone berriz ormabikoa, eta kanpora
Zan bezala Ormabiko hori nahiko zaila izaten da, eta 8 eta 16 urdinak oraindik aurretik. Oin be, alboti bota daue kostau eta zerparet hartu dauenin bakanpora. Goitxik emon motzen, barru sartuko zan, baina alboti bota hotzet eta eskerparetan hartzen daueninen aurrien, ea kanpora doi pelotia. Sakea orain Jagoba Narbartek ongi erantzunekik, Jagobak Airez 7 garren zenbakitik, orain Ekiren bipareta barruan, Jagobak ongi erantzun biparetarekin eta tantoa. Haze biparetik ikusi ditugun jarraian lehenik eta behin Ekik eta gero Jagoba Narbartek ongi gurutzatu 9-6 markagailua. Baina, animetzen abizkat, ez da, ondo bota, niko ondo bota da, txan zerak, Ekik, hainka bizkorra egitzu Narbartek, Jagoak eta pelota hori sartu indau, zeretik, zaratik urran, da gero, ondo bota dau berak Ormabiku, espaban ondo bota, beste aiego ikusan, da ondo bota dau, eta tanto, eta aia, zaune, tanto batzuk eitzen dauen, horreta, ia, zera, pizkate tante dute, zera, burbiltzen dan. Julienek erantzun, Ekik 12 garren zenbakitik, gora, baino barruan sartu, errebotearen ostean erantzun Jagobak, Ekik 13tik kale, eta 10 eta 16 urdinak aurretik, baina gorriak apurka hurbiltzen. Bai, hiru tanto jarraian doiz eusten dut, eta, bueno, hori konfiantza emango zeuri, bezta. Eta, bueno, aprobetxiten modu pelota hori, rebotin Jagobak horreta rebotietako, igual edik ez tanto batzuk. Jagoba gainera jokoan sartzen ari da apurka eta Julien gero eta sendoago huts gutxiago eginez, eta hori gorriak nabaritzen dute. Ekik 11 garren zenbakitik erantzun. Jagoba sartu Airez 7 garrengoan, atzera Ekik ongi erantzun Zabalean, errebotearen ostean ongi erantzun, bipareta eta kanpora. Behin eta berriz esan duguna. Albotik bota doain bet, eta hola bota eskero, eskerparet hartzen badau, kanpora doi. Gero aparte, gauza raro indau, pelota hori ez da, nik pentsatu gehiago urtengo gala, ero kanpa zoila, nik uste, neutzeko ez da ondo kolokaute. Ze niko behien hartu da rebota hori, eta jabe boti indau, ze entzun indau, bo entzun da. Ez nik ez da egite, nik pentsatu hori peloti hori, atxaro, bera epinimizala, o pentsatu kanpa hori eta tranquilo da, ero ez da, neutzeko ondo kolokaute rebotietako hori pelota hori. Bueno, urdinek berriz ere berreskuratu dute sakea, 10 eta 17 markagailuan aurretik dira. Markina Xemengo Unibertsitatea kirol pilotaleku honetan zirkuituko finala dugula, senior mailako finala, maila nagusian Antxon Alberdi eta Ekigoi Martinez aurretik 10 eta 17, eta orain berriatuak taldeko Antxon Alberdiren sakea. Aire sartu Jagoba Donostiarra, ongi Eki errebotea ekiditez, Julienek 10etik Airez. Berriz ere Ekik Airez hartu, atzean ezarri pilota, Julienek erantzun. Ondo Antxon sartuz, eta iritsi da, baina pilota hartu ez Julienek hor. Justuen, iritsi da, baina neko justo, sartu, igual urte ningotzan, baina ikusi zu aprobetxa behin dago, Antxonek jundak korrik ikusi dago eskumia sartu dago lamenko atzien, eta pelota hori hain ondio motela da, hotza da orduan bile junda aurrera, eta sartu dagoan lauka derun, tanto. Aurrelari zabaldu mi dau, eta barrure botau, eta azken dian tanto, eta hori bizkat inteligente izatea da, ezta? Baina, behintzat, orain bi jokalarien arteko komunikazioa nabaria da. Jagoba ongi zabaldu da eta bestea iritsi da. Dejada ongi iritsi da hor. Antxon, Julienek erantzun. Eta zuzenean goiko txapara, pilota erreza ikusi du, baina konfiantza gehiagiz eman, eta 10-19 urdinak aurretik. Kontu honetan
askotan pasetzen da, gaina bizkat alturi topete mozu, eta nahi duzu atzeko zuloa llega, eta hon alturi topete zu, eta gero aparte beti nizu esker norma ipini. Hori arrisku hartzen zuen, eta bizkate alturi hartzen dagoenean, juten da, sarri juten da, urdine peloti. Hori da, karo, nizu atzera lleget, ez dutzia frontoie bani, ez da astune, baina nahiko astune da, eta horren hartzen dezunen, eta pelota barrixe, beti guteza frontixen alturi hartza, eta arrimeta basoiez, aukeri duguzu zera esker norma, goiko urdine jotie. Baina hori da, kirol honek duen zailtasunetako bat, eta ongi erantzun orain, betik Julienek. Antxon Alberdik erantzun, Julienek 12tik erantzun, Airez sartu ekik, eta Jagobak erantzun. Pilota atzera, Esker Orman ipiniz, ongi erantzunekik, eta orain Julienek berriz ere atzera zabalean, ekik ongi erantzun. Jagobak Airez, Esker Orman inguruan, ongi erantzun Antxonek, Julien Airez 12tik, zabalean Antxonek, atzera jaurti, Julienek Airez 10ean, eta atzera ekiren txanda, oso ongi hartu Airez, Julienek gurutzatu, eta erdibidean, ez zabalean, ez eskerrean, eta inorrezta iritsi 11-19. Bai, Ormabiko bota dau, baina, txarto bota dau, eta besti Antxon junde pentsetan zabaldingo gala pelotiz junde zabala hori, eta pelotik joan dagoen infontizien, zabala jumiaren barruin dau, eta besti atrapa dau, ikageldi zen ez da pentsaue hori pasauko zanik, oztotxin pauso bat emoan atzelari zi zabala, eskun egiko ban. Sakea Jagoan Arbartek, ongi erantzunekik, atzetikan Juliene erantzun. Berriz ere ekik, atzera, zabalean, ongi Jago Airez, moztu pilota, ongi erantzunekik berriz ere moztu, eta amaitu du, ongi amaitu tantoa, 11-20 urdinak aurre. Tanto ederra indago nengo. Zageruke ondo aprobetxado pelotie, eta botado kortadie, fenomeno botado gainera, hau fronto hau espeziala da kortadi botateko, zerrene txerrezteitzen da pelotik, lau kuadrun, bost kuadrun hor txerrezteitzen da. Nik bentotik joda ikonen amendala, kortari ondo bota ezkera. Ondo bota ezkera eta velozia, eta esker norma, hasi da, importanti, ezker nien, beran, esker normi ikutzen dagoen kortadi, beti gaitxoa urteten dago, gitxitxoa, eta horren ez da izeten erretza peloti sartzen. Eta orain beste atsedenaldi bat pixka aterateko, azkenean partia luze doa eta daukan erritmoarekin gorputza hidratatu beharra dago, nekea nabaritzen delako. Bai, nik ez dute, aparte, ez da, gure data, baina Antxonegean korrik egin dagoen aurrera ez da, mine pixkat hartu badau, kejetan etorri da honuntz, eta ez fuerte, baina zoze bai, ez da, enbadau belaunin, ero oskatian, ero zoze golpe bat hartu, ero zoze bai, igual da, ba. Baina, bueno, ez topestan hain fuerte hartu dagoenik. Hor dago jada prest, Antxon Alberdi sakea egiteko, eta badijoa, bi urrats, sakea, luze, aspaldi egin gabe zen, pasa, eta hortxe, bigarren sakea egiteko prest, Antxon Alberdi. 11-20 urdinak aurretik, dira partida honetan, gogoratu 30 puntura heltzen den lehen bikoteak, irabazten duela maila nagusiko final hau. Ongi erantzun Julienek, ekik 11 zenbakitik, atzera, eta Julien Airez, kale, 11-21. Bai, ikusten ez da, kriston pelota zuen ekinena, pelota motela sartu 11 kuadruen, gu, atzeko zulo ostabe, ez da? Eta hor da berriz ere Antxon Alberdi sakera, luze berriz ere, behin eta berriz aipatu dugun lehen sake luze hori arriskatu nahi
eta konfiantzaz paso. Eta ordoa bigarren sakea egiteko prest. Ongi sartu Jagoba Narbarte Airez. Ekik 9. zenbakitik. Atzera, Julienek errebotera utzi. Jagobak ongi erantzun. Erraztasun oso Santxonek. Pilota moztu. Ongi, baino ez da heldu Jagoba Narbarte. Partidatik kanpo dagoela dirudi, 11 eta 22 urdinak aurretik. Bai, esarik gorrixe, delantero gorrixe ya enreda boinda eta gatxa ya buelti emote honi, pentsetot. Markagailuan bikoizten ari dira urdinak, gorriak 11, urdinak 22, eta hor da berriz ere Antxon Alberdi bere lehen sakea egitera, barruan ipini, Julienek 11tik erantzun. Atzetikan Ekik erantzun. Atzera ongi ezarri, errebotera Jagobak ongi sartu pilota, baina erraztasunez Santxonek hor dauka pilota. Bat bi, moztu pilota, ongi heldu Julien, atzera pilota bota, Eki presen baina konfiantzaz huts, 12 eta 22. Bai, utzin dago, esku neuki dago sartzeko modu, baina igual konfiantza larri, hain erratzi ikusi da pelota hori sartzeko konfiantza larri egun da eta azkeni palo. Baina Jagoba ikusi hasieran rematik eta partidu hasieran da ondo hasi da, eta gero ja bihurtu da, utotze pare bat remate txarto, eta ja sakiei sartu daugunak sakipe atzera botatzen da ez da rematetan, eta hori da azkeni bizkatu guzate daunak konjona da. Eta hor, orain Julien izan da utxe egin duena, Airez joan eta pilota hartu ez, 12 eta 23. Amaiera gero eta hurbilago urdinek, baino oraindik 7 puntu. Bai, baina, honen momentu honetan urdinek jokatzen dago zen moduen, buelta moti partidu honeri, ez da hartzaz oso serio jokatzen da. Antxonek ondo da bilaurrien, da Ekin zesanik ez da atzien David perfecto jokatzen, pelota asko sartzen, dominetan partidu, errebesakin da bai eskumiaz, da ez da izan gorretza buelta moti partidu honi. Konfiantzaz eta huts gutxi eginaz, bikote urdina, atzetik Julienek, atzera, errebotera zuzenean, Antxon Alberdik 8. zenbakitik, Jagoba Narbarte pilota moztu, Ainongi moztu ere, eta bertaratutako saletuen txaloekin, 13. tantoa egin dute orain gorriek, 13 eta 23. Oin kontroletu basa, tanto saki hartu, kantxarti zen hartu dago, da handi kostau tanto leik ema, baina atzera bota dago, hori da bilurre daukelako botateko txarto. Utsak egiteko beldurrez eta jokoan horrek eragina dauka izan ere ez da eroso sentitzen jokalaria. Eta orain Julienek huts egin 24 eta 13. Enreda hoen dire eta gatsa ostera partidun sartzi, partidutik urten indau eta gatsa. Atzera lixe lehen hasieran da, seguro bilida, pelota asko sartzen, da ondo bilida, baina ontxe totalmente besto terreo indie, bai bat eta bai bestie, eta utzele larrei etxen da bizela. Eta aurrez egindako hutsa zuzendu nahian, ongi sartu Jagoba Narbarte, pilota ongi gurutzatu, ezker horma baliatuz, eta 14-24. Tanto polita oraingoan. Bai, ondo gelditu peloti zestan da ormabise botaduz da fenomeno. Ondo amaitzute tanto. Ea erregulartasun hau hartzen duten gorriek eta pixkat hurbiltzen diren, naiz eta partida iraultzea zaila duten Jagobak Airez atzera, erantzun Ekik. Julienek 9tik Airez, errebotera, Antxon Alberdik 9an, erantzun, Jagoba Narbarte paretak eta orain ere bikain gurutzatu pilota 15 eta 24.
Ni uste dut duxi, mideo azkenin, bizkat hor eukeli deukenin rematetako, mideo atzera gota barik, eta hori betxu, remate behitxut, ondo. Hoxe, mideo, nire badau partidu honei, bintzate itxuri emon, urratu bintzate kontradizioa, bizkate nervioso bitxeko, nik uste dut eukeli deukenin, bintzate ez, dana peina, bintzate eukeli deukenin, rematau dizela, eta horta, eta ia bizkat urratzen ari. Konfidantza hartu dute gorriek eta orain kanpora zirudien pelota barruan sartu epailearen ustez. Barruan izan da urdinak kale ikusi dute eta tantoa azkenez gorrientzat 16 eta 24. Menos mal, bentaja hori deukela, ditzeko amendi begitxute, ni uste dute kanpo jodagola, baina, holako faiok epaiek eguitzen dago eta txarrena izango dutzake, tanteo niko urrauen izan bazan, da horre tantoek asko kosteten di, gero azkenian urran da bizeni hori destentra bitxezuz, azarrezaz epaileaz, da esaz zentretan jokatzen. Da, bentaja hori behatzi, tanto bentaja hori izet, eta, ez da horre besteko ernea ziniorik hartu. Eta urdinek behintzan ja berreskuratu dute sakea, 16 eta 25, orain Julienek egindako hutsari esker, Antxon Alberdi berriz ere, sakea egiteko prest. Iago Anarbartez zuzenean sartu, ongi moztu baino iritsi da Antxon, eta pilota ongi moztu. Iago Anarbarte zabalera joan, Julien Irigoyen berri heldu ez, eta tantoa urdinentzat, 16 eta 26. Antxonek hori beste gauza bat itxen dagoela ondo, hierri hotza ze botata doien, ze lehen ormaiko bi botatzat da tanto itzat, eta zan dagoen ez da botako egun aldatu ingo da, direkto funde berta, hierri hotza bota dagoena, eta gero bera bota. Da, atzela izia bizkatuak amenatzi jondan geldik, horako kasu eta normali bizkate atzela izia aurreratu bideo bizkate kubritzeko kantxa bizkat. Frontoi luzea, defendatzeko frontoi luzea zaila. Hori da, bina hori ditzatot, aurrela izigaz, o atzela izigaz azkenin, bideo da, horta pelota bat hartzen da aurrela izia, bizkate urratu, ez to esaten ez azpi kuadro egin zuni, baina bentzate beratzi kuadro neon preste, zeukera hartzen dagoen aurrela izien atzera botati, kostago botati barrureo, bizkat hor bida, ezin duzuna da, atzeko zuluen geldik ditxute, kaitxa dana, aurrela izia itxi. Eta orain ongi bipareta eginez, Iago Anarbarte, eta tantoa gorrientzat, 17 eta 26, Iago Anarbarte bipareta, beste behin bikainki, 18 eta 26, hurbiltzen 8 puntuz, betik dira gorriak orain, beste behin, biparetak maixuki sartuta. Bai, hautxe hiru edo lau tanto 6 sartu da, eta horantxe guatu bidau, ze pelote egun ez deuke zereginik. Eta hautxe arrin gau, da ondo urteten motze, buelti motzeten partiduai. Ongi sartu Iago Airez, ongi erantzun ere Ekik, Julienek atzetik, atzera, baino Antxonek ongi moztu pilota, bipareta eta orain erantzuna, talde urdinak Antxonek Iago bari sartutako bipareta, 18 eta 27. Atzoko zulun bota dau Ekik, hori da, barixoku eta abene atzoko zuluti ez da milagorik. Eta eskomia sartu da honi, Antxonek batzuk aurrela izioten di, beti patetni, boteko horridora eta atzera ez da, eta hori gutena direkto gutena aurrera. Eta hartu da lau kuadrun hor ez da parkatu, perfecto bota du kostago eta tanto. Lau kuadroan hartzen denean pilota, nahiko aldeko dauka jokalariak, eta hortxe ongi amaitu du Antxonek, orain sakea berak egin du, Julienek atzetik, 11tik erantzun, Ekik utzi egin du eta errebotearen ostean ongi hartu Airez Jagobak, deja da, baino ongi iritsi Antxon Alberdi eta bipareta ongi gurutzatuta, 18 eta 28, Antxonek ez du ez ustekorik nahi. Bai, hor entrega bihotze dejadi txarto bota du, eta ja saldute geratu da, eta eskerpareta kostaba zikutu hotz eskerparetai, da zabaldu da bondo, da tanto politi zen da.
18 eta 28 aurretik dira talde urdinak, 2 tanto falta dituzte amaitzeko, 12 ordea talde gorriak, eta jada Antxon Alberdi berriatua taldeko aurrelaria, sakea egiteko prest, 2 urrats, Zabalera, ongi Jagoba, dejada berriz ere, eta oraingoan bai, Antxon iritsi ez, eta 19 eta 28. Bueno, hori zati normali batate duzu, bentaja horretan atako zu. Zotzin parejo jun bazien zan atako, horako parejo, obizuz. Ez ustean harrapatu nahi, baino harrapatu ez. Exactamente, horako zaki atateko ukibizu potentizia bat eskuman, onduzi, ez da, indartzu izen biza eta veloziadia ez da, horrelari bizkate barruena atrapau, da ordu bai, baina normalin ez da hartza, normalbiku tanto itxi, ondo atati. Jagoak sakez, ongi erantzunekik, Jagoba berriz ere, eta gora. Errebotean gora zuzenean, 19 eta 29, tanto baten faltan dira talde urdinak, eta hori lehen aldiz ikusi dugu gaur arratzaldean, errebotean gora. Ba bai, bueno, eta haber foto honetan sarri ez, baina pasatzen da, aurrela hori zigartzen da hori dugu inderra zemon, eta pizkate Fontixen goizamari joten badau, gora juten da. Azken sakea egin du Antxon Alberdi, baino errepikatuko dugu. Zaletuen txaloak nahi. Berrido, eta luze, azkenian kontenten badezu partido zua, gota marreti, igual hogei, pasa, iretsu lehenengo sakia, Zaletuen txaloak berriz pasa egin dute, eta orain sakea ongi, 19 eta 29 azken tantoa izan leike urdinentzat. Ongi erantzun Julienek airez, ongi sartu bote azkarrean Eki, gurutzatu nahi izan du pilota, baino Jagoba ongi heldu da, errebotera, Ekik ongi pilota, Jagoba sartu airez, ongi atzera, eta orain ongi Antxon Alberdi erantzuten, Jagobak aldeko dauka, pilota ongi moztu, inor heldu ez, Eki ez da iritsi pilota horretara, 29. Bizkatze Eki pelota hori betaja horretan asmatu nahi zen da suabe bota, jaikia ondi zeitzen da eta zara juten bada, baina txarto bota da, eta bueno, permitidu leike betaja hori dago zuna, baina zotzin hori txarto botata. Zuzenean txakez pasa Jagoba Narbartek, eta lehen aipatu bezala 3-4 zenbakian hartuz gero pilota airez aldeko daukala aurrelariak, eta hor Jagobak ongi moztu du, bigarren sakea barruan ezarri, ongi erantzun Ekik bipareta, eta Jagoba Narbartek pilota hartu ezin, eta partida honen bestez amaitu da. Jagoba Narbartek eta Julien Irigoyenberrik 20, eta Antxon Alberdik eta Ekigoi Martinez Ekik 30 amaitu da jaialdi honetako azken norgehiagoka ere, eta orain Juan Luk Laizter izango ditu gure bi irabazleak, azken partiako irabazleak, eta Juan Luk prest den bitartean partida komentatuko dugu. Hor atzeratzen ari dira bai Eki eta bai Antxon Alberdi. Juanlu, zurea da hitza. Hemen gaude txapelduna, zoriona, bioi Antxon eta Eki. Bina garaipen biok, nola sentitzen zarete? Bi txapelketa, bi garaipen, ezin gehiago eskatu? Bai, hori da ez, atzenein hemen importantina irabazti da, eta hoxe, zuzasun mogun, bi txapelketa, bi garaipen, da gustora. Zueki gainera, bi txapel eta bi txapel jarraian. Ja, bueno, holan tokatu da. Posik, partidu honak jokaztu batera direlako eta segitzeko gogoekin. Partida zuek espero zenuten baino erosoagoa joan da? Hombre, nintzako erosu ez da izen ez, bai, 10 gaitxik irazigu, baina bero asko itzen izen dau, kontraritxuk ondo jokatzen dabe, eta kostau jako egizea bat antuk gure alde jauzi die, baina partidu erosu ez da izen. Non egon da gaurko gakoa, gaurko partiaren gakoa?
serio jolastea eta hitz egiten, eta biak sartzen pilota berdean, eta ez nekatzean, hori egon badakoa. Jagoba azkenean arriskatu egin da, baina ez da nahikoa izan, ez? Gaur bi aurrelariak ondo aritu zarete, eta naiz eta Jagobak tantu polit batzuk egin, ezin izan du hori garaipen atera. Bai, ez, bueno, ekik izan da mogun, partio zerizu joatugu, kostau jako, geure leku bat, irabazten hasi bat, eta nik uste dut izan dara gura klabi ez. Jagoba atzetik ikunda, ikusi dauen domina utxaren dule, arriskago inbehar izan dau, batzuk oso politxek itzu, beste batzuk faia itzu, horlako txea pelotia. Eta hemen jokatzea beti berezi puntu bat da hori unibertsitatea izanik? Nire frontoigo gonetariko da, eta hemen oso gustora, gainera honelako bikote batekin oso erraz jokatzen da gainera. Asko laguntzen zaitu eta beti laguntzen du horrek zuko beto jokazteko ere. Eta beti konfidantza ematen dituzte txapelek, ez? Hori ez da matematikoa, baina azkenean hori da lanaren maitza, baina gauza da gustora gotea kantxan jolaztea ondo eta partidunak egitea, azkenean hori da garrantzituena. Eta gaur Armeietan ikusi dugu partida asko ikusi dituen zale amorratu bat, zure aitzitzain zuzen ere? Bai ez, espaldi zon kitxea torten da, urtik aurra doiez, ez da berabe mobiliade aldetik eta oso ondo, aldabendanetan etorten da, gaur etorri da, eta gustora ez. Eta berari ere eskaina berezia? Baki ez, txapelak iraztu zen bagoitzin, bai ni bai bera, bai familia oso asko posten da, eta hor aldetik pozik. Eta zure eskaintza, deki? Lehenengo Ionta Morindegi aipatu behar dut, zen ekin zuen oso kinela ona, eta beratik izan ez balitz ez nintzateke menegongo jolasten. Asi que lehenengo eskaintza berari eta gero familiari eta egunero laguntzen dauen jendeari. Zirkuitoak arroera jarritzen du eta ja beste itzorduari begira. Bai ez, bi jokatu guzea eta gaur gehixatu horrek aurtik, ez dakigu hurrengun oso izango da, baina beti jokatzeko prest eta gogotxu. Beti ilusio egiten du zirkuito batean aritzeak eta zuek nahi duzuena da hori jokatzea, ez? Jokatu, disfrutatu eta zaleak frontura etortzea. Txapelak trapu zatia dira azkenean. Eskerrik asko eta gozatu, mezi duzu eta. Eskerrik asko. Hauek izan dira hemetik txapeldunen hitzak, bi txapelketa bakoitzak, bata Durangon Antxon eta beste bat eta Markina, eta Ekiren aldetik Dandoinen eta Markinan hain zuzen ere. Hor ditu Markina Xemeingo eskolako gaztetxoenak arrobia zaintzen. Bai, hor da, ezta, urrengo generazioa, ezta, ia zebatek urteten dauen, da, pilo bat ume da, ez da, hori politxe da, ez da, Markineko eskola batentzako bizi guzti zen zesta punti izen dana nauzi, honako ume pilo bat egoti eskola, garrantzitsu da, aurrerako, ez da. Bai, eta haientzat ere garrantzitsua gaur olako jaialdi bat ikusi izana, bai neska gazteen partida, gaztetxoena eta nola ez helduen partidak ikustea izan ere partidak ikusiz, kirol honetan jarraitzeko gogoak gehitzen baitira eta halakoetan garrantzitsua da olako gaztetxoenak ere frontoian izatea. Bai, azkenien horreta, ezta, ilusioi eta gogoa badako zu, frontora etorri bizar ikusta, ezta, eta gupe gazte gineanien, etorteinen fronto honeta, beste fronto batzu eta ikusta partiduk, eta ari guztien dut azken behin ikusi, eta aparte, jokatzen baduzu eta ilusioi baduzu, mejora guzta, ezta. Eta hor ikusten ditugu Otarra airean, jada sari banaketarako prest ikusten ditugu, pilotariak apurka ate horretara, frontoiko ate horretara hurbiltzen ari dira, eta noiz hasten den sari banaketa hau. Goratu, 3 partida izan ditugula, neskeena, gaztetxoena, gero gazteena eta azkenik maila profesionalekoak eta orain 3 partidako sari banaketa. Bai, azken behin,
hiru partidu ikusi dugu, da, bueno, ikusi dugu bakotxa nesken ze maila dauken, gaztetxuek ze maila dauken, da nausiseko bai. Eta, bueno, hamendik beste txapelukta batera jungo gara, eta jarraitxuk hau aurrera juten, eta, bueno, azkenien, gure helburuz da, erriz jun, txapelketa hau importantia izan dizela, betiko ez da. Eta hor ari dira aurkezten sariak banatuko dituzten Euskal Pilotako presidentea, herriko ordezkariak eta pertsonai ezberdinak. Eta gero Sisterako presidentea, eta gero lehenko pelotari, Tomas Goiogana, eta Txino Bengo eta Gizasola, eta gero Bizkaiko Federazioko presidentea. Así que nik usten dut, sari banaketa oso garrantzitsu zengo dela, dauzen jenteekin, ezta? Eta hor ikusten ditugu, ari dira aurkezten, neska finalean azpi txapeldunak izan diren Maite Ortiz de Mendibil Gasteiztarra eta Eneritz Lizardi Mutriku taldeko bi jokalariak. Horretzako honako txapelketa bat oso importantia da, ezta? Eta nik usten dut aurra begira, aurra jarraitzuko daunez, nik usten dut dator urtien jokatuko daura, eta aurren urtien, aurrera jokatuko daura, eta ja, maila bat gora jungo di, ja maike urte, dator urtien 12, 13, da 14, eta ja urtikin jarraitzen badaue zestaz, ja erakutsiko euren maila, eta jungo di, txapelketa bat montabiko da, ja, ofiziala ozea, dana neskak jokatzen da. Eta batez ere, lehen esan duguna, entrenamendu ez gain, ja da, hainbat jaialdi, hainbat partida jokatuta, eta horrek, esperientzia horrek ere, pixua izango du etorkizunean hobekuntzarako. Hori da, azkenien hoxe da, jentiak honek nesko aurrera begira, karo, honako txapelketa baten, beste txapelketa jokatzen, mejora ingo dira, eta aparte, ikusiko du beste pelotari batzuk jokatzen txapelketa hori nausisago dine, eta ikusiko dugu ze maila dauken, da horta, eurepen mejora ingo dira, ikusiko dugu zena jokatzen dauen. Eta hor ditugu gaurko lehen partiako irabaileak, talde gorrian, Naia Kalbo Berriatua taldekoa, eta Jane Arreitunandia Mutriku taldekoa, hor bakoitza bere txapelarekin, bere garaikurrarekin, eta nola ez, txapel bat etxera eramatea, nesketan, gazteetan, berdin du adina, sexua, txapel bat, beti da txapela. Horman epitzen da nien txapela, esango da, txapel bat lortu neban, da jentia irakusteko txapel bat eguzue zesta puntan, ez da sarri ikusiko, ez da ikusi aurretik, betzet, neska batek txapel bat ikutsi zesta puntako itxe baten. Así que, ja lehenengo pausuak emon dau, hone amendik aurra, sarri ikusiko dugu txapelak zesta puntan neskena itxien. Hori da, eta orain gazte mailako sari banaketa, hortxe ditugu azpi txapeldunak, 14 tanto egin dituzten Jon Bidondo luzean, Donibane Loizuneko luzean taldeko aurrelaria, eta Mutrikuko Danok bat taldeko Mikel Manzizidor atzelaria, hauek ere partida polita. Azkenian Goixerrik eta atzelari asko lagundutza Goixerri, da Goixerri demostrazio emon dago aurrien tanto pilo bat egin eta pelota gitxi galdu, eta azkenien arrisku partutxu, baina ja bentaja ondixeaz da ondo urtetze, eta ikusten da mejoretan duela, eta igual dator urtien, maila honetan bari, igual jokatuko dugu urrengo maila, igual nausizetan jokatuko dugu, ez dakik gondik. Azken behin ikusiko dugu, urten zelan juten den urtia, da zelan jokatzen dauen, datorren urtean, igual salto bat emongo dugu, hori eurutzako importanti zetan ondo jokatzea. Eta talde gorriko taldea dugu bikotea, gaurko gazte mailako finaleko irabazleak, 25 tantu eginaz, Ekaitz Mendizabal Mutrikuko Danok bat taldeko Goixerri, partidako onena izan dena, eta Donibane Loizuneko luzean taldeko Teo Laborde Goixerri nagusi izan dela partida horretan.
Bai, ezagoten azta, maila ona omon dago. Goiziari, nik sarri ikusiote goiziari jogatzen, bai markinen da, bai motikun, beti moten du maila ona, eta gaur prestot, gaina oso ondo jogatu daula, eta bentaja hori hartu dauna hasieran niko ez du junda partidua, baina gero jarraian nahi dago tanto pilo bat, eta azkenean garaipena ez da, eta nik uste du, goiziari demostra dugu, maila bat besti baino gisa dela. Eta hor ditugu azken partidako nagusi mailako finaleko azpitxapeldunak, Gorriz jokatu duten bikotean, Jagoban Arbarte Donostia Jaialai taldekoa, eta Julien Irigoyen Berri Olarroa Getagiko jokalaria, eta orain gaurko irabazleak, maila nagusiko irabazleak Otarra osatutako pasillo horretatik pasa direnak Antxon Alberdi Berriatua taldeko aurrelaria, eta Kigoi Martinez Eki Gasteiz Jaialagiko atzelaria. Eki badoia, txapelpi jarraian, handuain berak erazizion, Jagobakin, eta hemen beste txapel bat. Eta Antxonepe, eusten dut bi txapelketa jogatu itxule, eta bisek eroaz itxule, así que, azkenien nik usten dut txapelketa amaieran, gero hongo da beste final haundi man, eta aukera hundixe daukela, eurek hor final hortan otia. Eta orain hitz batzuk barkatu aurreskua dantzatuko dute, beraz goza dezagun txistu eta tambor rotxez, eta noski Gaztetxoaren dantzaldiaz ere. Bueno, hori da dantza egitea, eta haze irudia daukaguna orain, Xistera proiektuak, Arrobia, oraindik jokatzen ez duten aurtxoak, eta atzean gaztetxoak, aurrak, gaztetxoak, eta pilotari hoiak. Hori da, lehenako gustatzen lehenako pelotari zarrak esaten, zamian edadeko esango du, eta gero bestiak gaur jokatu dauenak, eta gero umiak, ezta? Eta azkenin hori da, hiru generazio, ezta? Eta hori da, bidana, aurrengokoa, kirol hau ez dizela galdu. Honako kirol berezi bat, berezi dau egotia goi-goian da. Eta hori da, Xistera proiektutik bultza nahi dena, holako kirolak hainbeste indar izan duena Euskal Herrian, ez daiten galdu, eta apurka ea jende gehiago horrengana heltzen den. Da ez Euskal Herrian, munduan. Mundu osoan. Eta egin batean ere gogoratu, xistera.eus atarian ere jendeak gaur Markina Ximeinera etorri izan ez duenak ikusteko aukera izan duela, eta webgune honen bitartez ere joango garela informazio gehiago zabaltzen. Zesta kirol honi buruz, esan dakoa, kirol hau ez dadin galdu. Hori da, ez da, urte batzuk egon da zalantzan, da, hone proiektu honekin esperantza da aurrera jarraitzia, ez da, eta hamendik urtengo dago, urrengoko profesionalak, ero ez, baina, gure asmo hori da, ez da, hau potentia izetia, ze eskola barik, ez da, profesionalik, eta eskolak gogortu bidit, jentia jokatzen ipini, eukirolo hori izan dizela, egon dizela, merezi daunlekoen. Hori da, Xistera proiektuaren muina, jende gaztetxoenari lagundu eman bitartekoak kirolau praktika dezan, eta baita kanpoko jendeari ere
kirola hurbildu, frontoira hurbildu ezin badu, guk webgune bitartez hurbiltzen diogu kirola, eta horri esker ere kirola hau ez da galduko. Hori da gure asmoa, eta bueno, gauza ondo jarraitzen dauen, eta hau aurrera jarraitzen da urte pilo baten, zesta punta munduan, Euskal Herri zen, eukiko dugu urte askotako, eta hau kirol hori hain espektakular izatea, merezi du, hori baino gondio geixa, eta bueno, gauza ondo urtetzen dauen, da gaztiek ilusioaz gero eta geixa etortzen dien frontora, eta praktiketa hain kirol politxe horako jentia bida. Eta ja behin sari banaketa amaituta, guk ere agur esateko ordua heldu zaigu. Felix, eskerrik asko gaurko emankizun honengatik. Zeuri bai. Eta, bueno, jada amaitutzat emango dugu gaurko emisio hau. Mila esker bertan xistera.eus atarian ikusten egon zareten ikusentzulei, eta besterik gabe, beste emankizun batean elkar ikusiko dugulakoan. Mila esker eta hurren arte.